Egunon, hasiko gara. Hasiko gara Partido Sozialista falta zaigu osoa. Ez dakit agertuko diran. Hasiko gara, mesedez, Partido Sozialistakoak. Eskerrik asko. Orain bai. Orain bai, azaroko udalbatzarriari hasiera emango diogu. Eta lehenengo puntua, 147. puntua, aurreko bilkurako akta onartzeko proposamena 2024ko urriaren 31. Norbaitek ekarpenik badu, aldaketarik, ez? Beraz, aurrera egiten dugu. Bigarren puntua, 148. puntua, Gorka Mostajo Galduro jauna, Eusko Alderdi Jeltzalea taldearen aldetik udal honetako zinegotzi karguaz jaberatzea. Mostajo jauna, mesedez. Egunon, adierazi behar da, Gorka Mostajo Galduro jaunak ondasunen eta interesen etorpena bete egin du, eta orain dagokio 1979ko epirilaren 5. errege dekretuan zedatutakoa betetzea erantzunez galdera honetara. Zindagizu edo agintzen duzu zure kontzientzia eta horrean izenean Getxoko udaleko zinegotzi arduraren egin beharrak zintzoki beteko dituzula. Erregeari leial izanik eta konstituzioa bete eta betearaziko duzula, estatuko funtsezko araua delako. Legeak ala behartuta agintzen dut. Legezko baldintza guztia bete direnez, udalbatzak Gorka Mostajo Galduro jaunak Getxoko udaleko zinegotzi karguaz jabetutzat jotzen du eta EAJ-PNV udal taldeak sartzen da. Ederto, eskerrik asko. Ongi etorria, Mostajo jauna. Eta honez beste, 159. puntura pasatuko ginateke Getxoko udalaren eta haren erakunde autonomoen diru laguntzen ordenantza orokorraren aldaketa hasieran onartzeko erabaki proposamena. Badakizute hemen emendakinak aurkeztu dituela Elkarrekin Podemos taldeak. Proposamen akordia honela dio. Lehenengo aldegabekiko horrenean. Hasiera baten onartzea Getxoko udalaren eta haren erakunde autonomoen diru laguntzei buruzko ordenantza orokorraren 9, 10-2K, 11-4, 13-1L, 15-1, 19-6, 22-2 eta lehenengo eta bigarren xedapen gehigarrien aldaketak, 4. xedapen gehigarria sartzea eta 2. xedapen iragankorra kentzea erazkin gisa doan dokumentean adierazitako moduan. Bigarrena, informazio publikoko eta estunaldiko izapidea irekitzea interesdunentzat gutxienezko 30 egun epean erreklamazioak eta iradokizunak aurkezteko Bizkaiko aldizkari ofizialeko dagokion iragarkiaren bitartez. Horrelakorik aurkeztuko balitz, udalbatzak alegazioak eta iradokizunak ebaztea eta ala badagokio behin betiko onartzea. Reklamaziorik edo iradokizunik aurkezten ez bada, behin behineko erabakia behin betiko hartu dela joko da. Espediente osoa idazkaritza nagusian kontzutatu ahal izango da, eta hasieran onartuko testua udalaren webgunean ikusi ahal izango da. Behin betiko onartutako testua Bizkaiko aldizkari ofizialean argitaratuko da. Eta jarraian daukazue proposamena. Eguren Anderea. Eskerrik asko, alkate Andrea, egunon guztioi. En este punto del orden del día
gai zerrendaren puntu honetan osoko bilkurara ekartzen dugu diru laguntzen ordenantza orokorraren artikulu batzuen aldaketa. Hogeita batekoa dena. Onespenaren ostean, lege reformak gertatu izan dira. Izan ere, diru laguntzen legea eta araudi aldatu dira berdintasunarekin lotuta. Eta gure ordenantza ez dago araudi horretara egokituta. Eta hortaz, helburuetako bat da egokitzea egungo legerira. Gai horiekin lotutakora, noski. Era berean, aldaketaren bitartez, helburua da detektatutako arazo batzuk zuzentzea. Horiek lotuta daude izapidetze elektronikoarekin eta diru laguntzak emateko prozesuekin, baita sariak eta bekak ematearekin ere, baldin eta eskudirutan ematen badira. Eta gainera, elkarreragingarritasuna sartu behar da eta txertatu behar da beste administrazio batzuekin operatzeko eta aldaketa hori egiteko kontsulta publikoa egin zen nahitaezkoa delako eta horretan herritarrek eta elkarteek eta entitateek aukera izan zuten bere iritziak eta iradokizunak emateko web inprimaki baten bidez. Kontsulta horretan bi ekarpen baino ez ziren jaso partikularrenak, bat ez zegoen lotuta ordenantzarekin eta horregatik ukatu zen eta beste bat lotuta zegoen diru laguntzen publizitatearekin eta partzialki onartu zen azkenengo hori. Agertoki horretan, aldaketa landu zen udal zail desberdinekin, diru laguntzekin lotuta daudenekin, noski, eta ordenantzaren aldaketa zehaztu zen proposamenaren termino hauetan. Helburua da, xedapen batzuk aldatzea, artikulu batzuk aldatuko dira, hauek zehazki, 9. 10.2k, 11.4, 13.1l, 11.1, 19.6, 21.2, 22a, eta horrez gain lehenengo eta bigarren xedapen gehigarrien aldaketak egingo dira, laugarren xedapen gehigarria sartuko da eta bigarren xedapen iragankorrak kenduko da. Hala, kontuen batzordean aurkeztu zen eta 20 emendakin aurkeztu zituen Elkarrekin Podemosek eta orduan ez ziren onartu eta orain proposamena termino berberetan aurkezten zaio plenoari. Eta osoko bilkura honetan Elkarrekin Podemosek berriro ere planteatzen ditu 19 emendakin. Emendakin horietatik azaldu den bezala, 6 ezin dira bozkatu, hain zuzen ere txosten juridikoari jarraiki eta gainerakoak askotarikoak dira. 9 lotuta daude nolabait parametro desberdinak sartzearekin, beti ere genero ikuspegia txertatzeko, eta horren inguruan mintzatuko da gizarte kohesioko arduraduna eta hortaz ni ez naiz horretan sartuko. Hala ere, gustatuko litzaidake aurreratzea, emendakin horietako batzuen alde bozkatuko dugula eta beste batzuen aurka bozkatuko dugula. Aldi berean, 4 emendakin lotuta daude gai desberdinekin, lotuta daudenak elkarreragingarritasunarekin eta sariak eta beken nemakidarekin. Horrez gain, alkatetzaren ahalmena zalantzan jartzen da aldaketa batzuk egiteko eta berehala emango zaio kontu, horiek egiten direnean, eta horrez gain mugatu nahi da diru laguntza izendunen emakida. Eta azkenengo horietan guztietan, aldaketa proposamena gure ustez aproposagoa da arazoak konpontzeko izan ere, arazo batzuk konpondu nahi dira erreforma honekin. Eta guk uste dugu esan bezala aproposagoak direla Elkarrekin Podemosek planteatutakoa baino, bere emendakinen bidez, eta horregatik aurka bozkatuko dugu, hau da, 2.garrenaren, 5.garrenaren, 6.garrenaren eta 16.garrenaren aurka bozkatuko dugu. Gure aburuz, planteatutako proposamenarekin eta onartutako emendakinekin baldin eta onartzen badira behin betiko termino horietan noski. Getxon, diru laguntzen ordenantza hobea izango dela eta hobeto arautuko dituela diru laguntzak. Izan ere, legerira hobeto egokituko da eta diru laguntzak hobeto emango dira. Eta hori guztia egingo da beti ere herritarren onurarako, elkarteen eta entitateen eta antolakuntzen onurarako. Horiek eskatzen dituztelako azken finean diru laguntzak eremu desberdinetan. Hortaz, arauketa hobea izango dugu. Oraingoa baino arauketa hobea. Mila esker. Eskerrik asko, Benito jauna. Si es un turno normal. Txanda normala da bai. 5 minutos. 5 minutu. Si hay una segunda vuelta, Eta 3 minutos. 3 minutu bigarren txanda egotekotan.
Bien, buenos días a todos Egun on guztioi. y a todas. En primer lugar, quiero hacer Lehenik eta behin, referencia al hecho de que se van a excluir hauze aipatu nahiko nuke. de 6 enmiendas Sei incluso, emendakin baztertuko dira. de la votación por Eta ez dira un bozkatuko. supuesto criterio jurídico, Irizpide juridiko contrario. bategatik, aurkako Bueno, ustezko sería irizpide curioso juridiko saber si esa bategatik. decisión Eta bitxia da soporta cualquier jakitea tipo de recurso en otra erabaki instancia superior a este hori ayuntamiento. irmoa izango Eso litzatekeen será algo que auziren ya bat habrá que ver aurkeztekotan. en Eta otro, gero, momento. aukera horiek aurkeztu beharko Pero, desde ditut. luego, el criterio por Baina, el que se van a excluir irizpide estas enmiendas, bategatik ez dira ya lo bozkatuko expresamos emendakin en hauek, comisión, eta es más que- batzordean esan es genuen más que bezala, dudoso. Pero lo zalantzagarria curioso da. es que en comisión, Baina zer da bitxia? el Ba, criterio bitxia fue da, que no procede su batzordean tramitación irizpidea de izan que no es zela, objeto de la ez propuesta zirela de modificación. izapidituko, Y ahora que ez las zirelako enmiendas hacen aldaketaren referencia zede. Eta a orain, la propuesta emendakinak de acuerdo, lotuta pues, daude erabaki lógicamente, proposamenarekin, sí eta se kontu puede, hori enmendar, beti entonces el criterio, zuzen daiteke, cambia, edo ¿no? Y ahora emendakinak es, aurkez daiteke eta ya no irizpidea es la alda propuesta de daiteke. acuerdo Eta lo que orain ez limita da lo que erabaki se puede enmendar, proposamena, sino que es emendakinak el aurkeztea mugatzen informe, duena, baizik el eta que txostena. esta cuestión. Txosten juridikoak mugatzen du Desde la aukera hori, eta modificación de esaten la du ordenanza que se le va a hacer, ordenantzaren también aldaketa queda aurkezten da circunscrita los osoko artículos bilkuran, citados en el eta presente, mugatzen da artikulu hauetara, txostenean Bueno, esto es aipatutakoetara, algo que- alegia. Una voltereta que nos Voltereta lleva bat da, eta voltereta horrek, pues, a que, zertara de eramaten facto, gaitu. no podamos Ba, enmendar de una facto, propuesta aukerarik ez de acuerdo edukitzera, con enmiendas de emendakinak adición, que es algo aurkezteko que gehikuntza claramente emendakinak. viene recogido Eta argi eta garbi hori jasota De dago todas formas, Romean, la verdad es gure que a estas alturas ya arautegian. uno se lleva pocas Edo nola ere, sorpresas, sorpresa teniendo gutxi en área ditugu ja. Kontuan hartuta nola suya, funtzionatzen señora alcaldesa, duen que zure en un arloak, momento alkate no había anderea. objeción Lehenik eta behin, esta ez zegoen ordenanza arazorik. fuera contraria Hasieran, a la ez ley zegoen del procedimiento arazorik administrativo común, o que no administrazio es prozedura necesario erkidearen esta aurka modificación de la ordenanza, joatearekin. no haga Eta falta orain ematen du ez dela informe de beharrezkoa impacto de género. Pues, genero esas dos eragineko cosas me txostena. quedan, Ba, horrekin nahikoa todo da dicho. ikusteko Entrando en materia nola sobre la kudeatu den. modificación de Eta de la ordenanza. ordenantzaren aldaketa Tratamos ahora, a final de año, aztertuz, con prisas, esta modificación presaka de aztertzen la ari gara ordenanza de orain subvenciones, urtearen amaieran y es una ordenantzaren modificación aldaketa. que, Eta aldaketa bueno, hau, lamentablemente el gobierno zoritxarrez, quiere pasar como gobernuak mero onartu trámite nahi du edo aséptico de edo aplicación de la onetzi nueva nahi du legislación, aseptikoa pero balitz en realidad bezala el eta propio legerira gobierno también está egokitzapen bat aprovechando izango para balitz bezala, meter, baina para gobernua modificar aprobetsatzen ari da especialmente bere con esa disposición koilara adicional politikoa cuarta sartzeko, para batez habilitar ere alcaldía laugarren en zedapen ciertos gehigarriarekin. aspectos Horrela, de la alkateari ordenanza aukera sin ematen pasar zaio el ordenantzaren alderdi batzuk aldatzeko osoko ¿Cuál es el bilkuran problema que aurkeztu surge aquí? gabe. Que viene de Eta atrás. zein da Esta arazoa, ordenanza atzetik ya se datorrena? aprobó Ba, ordenantza en hau, 2022 onetzi zela con la 2022an, oposición en contra, oposizioa y el aurka gobierno ha zegoelarik, aprobado eta una zein izan ordenanza da con el arazoa? aplicando el rodillo, es Ba, que ahora rodillo con aplikatu cualquier dela, eta modificación orain resulta ser aldaketak un trámite, egiteko más difícil. izapidea zailagoa dela. Partimos de una ordenanza que era ilegal. Ordenantza ilegala zen, Por esa obligación komentatu duen de bezala, que las derrigorrezkoa personas, delako, tuvieran que presentar telemáticamente las solicitudes, edo derrigorrezkoa zelako pertsonek eskabideak telematikoki aurkeztea eta esan duen bezala, bitzia da, arazorik ez ikustea horretan, izan ere, administrazio prozedura erkidea argia da horri buruz, eta hala ere, legearen aurka egin zen, eta behartu ziren herritarrak izapideak telematikoki egitera, naiz eta hori ilegala den argi eta garbi. Hala ere, behartu zenituzten pertsonak errekurtsoak aurkeztera horren aurrean. Horren guztiaren Esta ordenanza, lamentablemente, también Horrez tiene únicos horrez gain, obligaciones que pasará por este pleno. diru laguntzen Y esas inguruko son nuestras kontu hau enmiendas izango da porque bakarra el hemendik plan pasatuko dena, estratégico, eta guk hori alda dezakegu. consideramos Plan que debería estrategikoari ser dagokionez, una competencia guk nuevamente uste del dugu Pleno. Esto es algo eskumena que ya se gurea izan beharko eliminó litzatekeela, osoko bilkurarena. en la modificación de 2000, Hori, 2021 bateko algo que aldaketan otros kendu zen, eta ayuntamientos beste se sigue haciendo, udal y batzuetan parece egiten da, oraindik ere, eta gure ustez oso garrantzitsua da. Izan ere, diru laguntzak bere biziko tresna bat dira erakunde jarduerarako. Eta 19 emendakin aurkeztu ditugu, eta gustatuko litzaidake bat azpimarratzea. Lehen bizikoa. Emendakin horretan, proposatzen dugu argi eta garbi baztertzea entitate batzuk. Guk uste dugu argi eta garbi baztertu behar ditugula entitate batzuk, baldin eta sexuagatik bereizten badute, eta zergatik proposatzen dugu. Gure ustez bere bizikoa delako. Gure ustez ez da onargarria gizarte kohesioko arloak azkenengo 3 urteotan 34.000 euro eman izana gazteria entitateei naiz eta sexuagatik bereizten duten eta Opus Deirekin dauden lotuta, Negubide, Ibaiondo eta Galea. Horiek dira elkarteak. Aurpegi hori jar dezakezu, baina hala da. 34.000 euro 3 urteotan. Naiz eta oinarrietan esen baimenik ematen horretarako. Beraz, guk uste dugu hori bere bizikoa dela. Bere bizikoa da hori argi eta garbi jasotzea ordenantzan lehenbiziko emendakin horren bitartez. Eta behingoz esan beharko diegu elkarte horiei
elkarteak eskatu nahi badituzte, de sus cavernas. badela garaia kabernetatik, leizetatik ateratzeko. Besterik gabe, eskerrik asko. Díaz Anderea. Egunon, ongi etorri, zinegotzi. Bueno, tal como ha manifestado la concejala responsable... Arduradunak esan duen bezala, proposamen hau lotuta dago bi konturekin. Lehenik eta behin egokitu nahi dugu udal araudia indarreko berdintasun legerira, eta horrez gain, diru laguntzen legerira egokitu nahi dugu. Izapidetzea, hobetzeaz gain, esan den bezala. Gure helburua da, sarien eta beken kontu hobetzea, elkarreragingarritasuna hobetzea, eta bar. Hala, 24ko irailean kontsulta publikoko epea ireki zen eta herritarrek bi ekarpen egin zituzten. Eta puntu honetan, bosketara aurkeztuko ditugu berdintasun arloak egindako 12 proposamen, baita kultura arloak egindakoak ere. Eta Elkarrekin Podemosen emendakinei dagokienez, lehenik eta behin, eskertu nahi dizut egindako esfortzua. Elkarrekin Podemosi eskerrak eman nahi dizkiot bere esfortzua eta ekarpenak egin izana eskertu nahi diot hobetzeko egin dituelako, baina horrez gain esan behar dizut esan duzula ordenantza ilegala dela. Eta nik uste dut berrikusi behar dugula zer esaten dugun, eremu publikoan gaudenean eta erantzukizun bat dugunean. Ordenantza ez da ilegala, baina beti gertatzen den bezala beharrezkoa da legerira egokitzea, etengabe egokitu behar gara legerira, etengabe berritzen direlako eta ematen direlako lege berriak, eta nik berdintasunarekin lotutako kontuak azalduko dizkizut, zerbitzuarekin kontsultatu ostean, eta Keltzek esan duen bezala, emendakin batzuen alde bozkatuko dugu, eta horiei buruz baino ez dut hitz egingo. Gero Keltzek beste kontu batzuk azaltzeko. Proposatzen direnak, ordenantza aldatzeko, eta hori egin du. Ukatuko ditugu 7, 8, 9, 16 eta 18 emendakinak, ez delako egokia horiek bozkatzea txosten juridikoaren arabera. Hala, lehen biziko emendakina ez dugu babestuko izan ere, uste dugu sexu bereizketa badela. Diskriminazio jarduera bat sexuagatik, eta hori aipatzen daia da dokumentuan. Baina, alde bozkatuko dugu 3. emendakinean. Hizkera txertatzen du, eta irudi inklusibo ez sexistak eta ez diskriminatzaileak aipatzen ditu. Ados gaude eta gainera berariaz jasotzen da berdintasun legean, euskal berdintasun legean. Ez dugu alde bozkatuko 4. emendakinean. Behartu nahi du txostenak egitera. Hala, berdintasun legea hor dago, eta beharrezkoa da kudeaketa eraginkorra egitea diru laguntzen eremuan, gehiago ez geldiarazteko prozedurak, eta egoera batzuetan, proposatzen den bezala, txosten horiek ez dira nahitaezkoak. Hala, 10. emendakinaren alde bozkatuko dugu ñabardura garrantzitsua txertatzen duelako. Hala, 9. artikulua baztertzailea da, baldin eta berdintasun legea betetzen ez bada. Hori aipatzen da, baina 10. artikuluan gehitzea proposatzen da bazterketa hori zabaltzea jardueraren garapen osora. 11. alde bozkatuko dugu, genero ikuspegia txertatzea proposatzen delako helburuan, besteak beste, proposamen hori jasotzen delako euskal berdintasun legean. Horregatik ere bai, babestuko dugu 12. emendakina, informazio kuantitatiboak gehitzeko sexuaren arabera, hori jasotzen delako euskal berdintasun legean. 23. artikuluan, hain zuzen ere, eta nik hemen ñabardura bat gehitu nahiko nuke. Nik uste dut interesgarria dela arlo guztientzat gogoraraztea sexuaren arabera bereizitako datua jaso behar ditugula eta ez soilik modu ez binarioan. Eta gainera ezin ditugu ahaztu beste kategoria batzuk, no binarioak, ez binarioak edo beste batzuk, edo nahiagot ez esatea. Eta hori ezartzen du hain zuzen ere LGTBI legeak. 13. emendakinaren aurka bozkatuko dugu, izan ere proposatzen dena ordenantzaren puntuan jasota dago. 15. kasuan ez dugu alde bozkatuko arautik harago doalako eta eraginari buruz hitz egiten delako. Zuk badakizu horrek behartzen duela adierazleak esartzera eta horiek zailtzen dituztela deialdiak. Eta ziur gaude aurrera egin behar dugula zentzu horretan, baina nahiago dugu hori egitea arauak esartzen duen erritmora. Hala, 19. emendakinari dagokionez, alde bozkatuko dugu izan ere, nabarmen hobetzen du, hizkera inklusiboaren txertaketa eta zentzu horretan egindako lana eskertzen dugu, mila esker. Eskerrik asko. Bai, Bilbao Andrea.
Egunon guztioi. Bueno, denbora daramagu esanez, diru laguntzen ordenantzak ez zuela legea betetzen. Ezarritako prozedurek herritarren eskubideak urratzen zituztela. Izan ere, administrazio publikoan oinarrizko egitekoa nagusitako bat herritar guztiei aukera berdina bermatzea da. Inolako bereizketarik egin gabe. Eta horrek, administrazio jardun guztien oinarria izan beharko luke. Zentzu horretan, ordenantzaren aldaketak eta zuzenketa hauek gure aldarrikapen zuzentasuna egiaztatzen du. Esan behar dugu, en cuanto a que la norma no era ilegal, la ordenanza no era ilegal... Araua edo ordenantza esen ilegala, bai, bazen. Esen betetzen 39/2015 legea, eta guk EH Bildutik denbora luzez salatu dugu. Eta behintzat gobernu taldeak bazekien duela urtebete baino gehiago. Egia da, lege honek ondorio bezala izan du behintzat 2 pertsona azkenengo diru laguntzetatik kanpo geratzea. Hala ere, esan dugun bezala, ez gauden ez udal gobernuak prozesu honetan eraman duen prozedurarekin, zuzenketekin, bozkatu egingo dugu gure abstentzioa. Eskerrik asko. Andrade jauna. Sí, gracias, señora alcaldesa. En primer lugar... Eskerrik asko, alkate Anderea. Lehenik eta behin ongi etorri Mostajo jaunari, gurekin bat egiteagatik, udalbatza honetan eta alderdi popularraren izenean ongi etorri. Postasun asko izango dituzu, baita tristura asko ere ongi etorri eta espero dugu elkarrekin borrokatu alizatea gure herriaren onurarako. Hori interesatzen zaigulako denoi. Ekartzen diguten proposamenari erreparatuz, hasiera konbultsoak izan ziren, sortu zenean. Nahiko zaila izan zen martxan jartzea ordenantza hau, baina nik uste dut ondo funtzionatu duela orain arte, diru laguntzak eman zaizkie, beharrezkotzat jo direnei, eta gaur, esan den bezala, egokitzapen bat ekartzen da, bai berdintasunera, bai legerira. Elkarrekin Podemosek zenbait emendakin aurkeztu ditu, eta guk besterik gabe eskerrak eman nahi dizkiogu egindako lanagatik. Gure ustez batzuk positiboak dira eta onartuko ditugu, eta beste batzuen aldez dugu bozkatuko, guretzat ez direlako positiboak edo ez delako egokia arautegira gehitzea. Eta hortaz kasu batzuetan aurka bozkatuko dugu eta beste batzuetan alde. Eta laburbilduz uste dugu ordenantza hobea izango dela. Eta espero dugu funtzionatzen jarraitzea, orain arte gertatu den bezala, mila esker. Eskerrik asko. Uriarte jauna. Bai, Markat Andrea, eskerrik asko. Gorka Mostajo zinegotzea, ondotorria, JPNU beren izenean, zure taldea. Ondotorria. Bueno, vamos a intentar ganar armonía, que se van acercando las fechas navideñas. Guazen harmonia irabastera, gabonak hurbil daude eta aukera ona da horretarako. Zentzu horretan, ordenantzaren aldaketa ekartzen da osoko bilkura honetara, eta aldaketa ekartzen da, funtzean, akatz bat zuzentzeko, akatz bat zegoen aurreko ordenantzan, eta helburua da hori zuzentzea. Eta helburua da zuzeneko aukera ematea edo zuzeneko kudeaketa eskaintzea herritarrei. Hala, hasierako proposamenean, gaiak txertatzen dira, hizkera inklusiboarekin lotutakoak eta genero berdintasunarekin lotutakoak eta berdintasun ikuspegiarekin lotutakoak. Eta eskertu nahi diogu Elkarrekin Podemosi egindakoa eta besterik gabe kontu teknikoak dira identifikatuta daude. Eta guri dagokiguna da... En este caso, con su abstención, eskertzen da, hau aurrera ateratzea eta hobetzea daukagun ordenantza. Eta alderdi popularrari ere eskerrik asko. Esan daukoagatik, así que, bueno, aurrera joan gara. Eskerrik asko. Enmendakinak bozkatzera pasatuko gara. Bai, hasiko gara. Beraz, lehenengo enmendakina alde, Elkarrekin Podemos, EH Bildu, kontra, Partido Popularra, EAJ, PNV eta PSE Euskadiko Ezkerra. Bigarrena, alde, Elkarrekin Podemos eta EH Bildu, kontra, Partido Popularra, Eusko Alderdi Jeltzalea eta PSE Euskadiko Ezkerra. Hirugarrena alde, aho batez. Laugarrena alde, Elkarrekin Podemos eta EH Bildu, kontra,
Eusko Alderdi Jeltzalea eta PSE Euskadiko Ezkerra. Abstentzioak Alderdi Popularra. Bosgarrena alde, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Kontra, Partido Popularra, Eusko Alderdi Jeltzalea eta PSE Euskadiko Ezkerra. Seigarrena alde, Elkarrekin Podemos. Kontra, Partido Popularra, EH Bildu, Eusko Alderdi Jeltzalea eta PSE Euskadiko Ezkerra. Zazpigarrena alde, ahí va, aparkau. Txoin. 7, 8, 9, 17, 18. Vale, amargarrena orduan. Vale, amargarrena alde, hau batez. Hamaikagarrena alde, Elkarrekin Podemos, Eusko Alderdi Jeltzalea, PSE Euskadiko Ezkerra, eta zuek ere bozkatu zu eta EH Bildu. Kontra, ez dago abstentzioak, Alderdi Popularra. 12garrena alde, hau batez. 13garrena alde, Elkarrekin Podemos eta EH Bildu. Kontra, Partido Popularra, Eusko Alderdi Jeltzalea eta PSE Euskadiko Ezkerra. 14garrena momentu bat, bai, 14garrena sartzen da. Nik hemen badauka baietz. 14, ez, no procede. Vale, 14garrena ere ez. 15garrena orduan, 15garrena kontra. Parkatu. 15garrena alde. Hemen liatu gera zein sartu da eta zein ez. EH Bildu eta Elkarrekin Podemos kontra. Partido Popularra, Eusko Alderdi Jeltzalea eta PSE Euskadiko Ezkerra. Vale. Hola, egingo dugu. 16garrena alde, Elkarrekin Podemos EH Bildu kontra. Partido Popularra, Eusko Alderdi Jeltzalea eta PSE Euskadiko Ezkerra. Eta 19garrena, izango litzateke azkena, alde, hau batez. Eta orain bai, Getxoko Udalaren eta erakunde autonomoen dirulaguntzen ordenantza orokorraren aldaketa hasieran onartzeko erabaki proposamena bozkatzera pasatuko gara. Beraz, proposamenaren alde, Partido Popularra, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Kontra, ez dago, abstentzioak, Elkarrekin Podemos eta EH Bildukoak ditugu. Vale. Eta honez beste, onartua geratzen da proposamena eta 150. puntura pasatuko ginateke osoko bilkurako kontratazioa mailaren osaera aldatzeko proposamena. Batzordearen proposamena hau da, lehenengoa. 2023ko Eustaldiaren 27ko 101. osoko bilkuraren erabakiaren bidez onartutako osoko bilkurara bertaratutako kontratazio mailaren osaera aldatzea mailari buruari dagokionez. Lehendakari horrerantzean Salva Campillo Mandaloniz Andrea izango da. Gainerako karguak eta ordezkoak eta akordioaren baldintzak 2023ko Uztailaren 27ko 101. zenbakiko osoko bilkuran adierazitakoaren arabera geratuko dira. Bigarrena, onetsitako kontratazio mailaren osaeraren aldaketa, Getxoko Udalaren web orriko kontratatzailearen profilean eta Bizkaiko aldizkari ofizialean argitaratzea. Campillo Andrea. Bai, egunon guztioi, eskerrik asko, Alkat Andrea, ongetorri, Gorka, kide barria. Idazkariak esan dauen moduen, aldaketa sortzen da kontratazio mailan, arloko zinegotziaren aldaketa egondalako. Beraz, beste mai guztia berdin jarraitzen da, eta hori da aurkezten duguna. Eskerrik asko. Eskerrik asko, norbaitek hitza.
Ez, berez, bozketara pasatuko gara. Proposamenaren alde, Partido Popularra, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Kontra? Ez? Abstentzioak, Elkarrekin Podemos eta EH Bildu. Ederto. Honekin 151. puntura pasatuko gineke, erabaki proposamena urgatzi enpresari, fakturak ordaintzari buruzkoa. Batzordearen proposamen hau da. Ekonomia prozesalagatik prozedurarekin jarraitzea eta espedientean jasotako prestazioen balorazioari buruzko informazioaren arabera, zerbitzu emaileen aldeko kalte ordaina finkatzea. Udala bidegabe aberastea saihesteko, aurkeztutako eta eratutako fakturarekin bat datorren zenbatekoan. Zertasuna dira, etxeletxeko laguntza zerbitzua 211.212,67 euro. Faktura hori onartzea eta urgatzi SL-ri ordaintzea. Baitekitza? Ez, beraz proposamena bozkatzera pasatuko ginateke, proposamenaren alde, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Kontra, Partido Popularra. Abstentzioak, Elkarrekin Podemos eta EH Bildukoak ditugu. Eta honez beste, 152. puntura pasatuko ginateke. 55/2024 dekretuaren berri ematea. Tokiko Gobernu Batzarrak 2005ko irailaren 20ean hartutako 514 zenbakiko erabakiaren lehenengo ataleko bateraezpena etetea erabakitzen duen 55/2024 dekretua berrestea. Ofizioz, berrikusteko prozedura hasi baita 2024ko urriaren 21ko 56/2007 dekretuaren bidez. Akordio proposamena alde erabakikorrean honela dio. Jakinaren gaina egotea eta 5.557/2024 dekretua berrestea 2024ko urriaren 30koa. Honako hau xedatzen duena. Lehenengoa aurrekoarekin bat etorriz eta Tokiko Gobernu Batzarra 2005ko irailaren 20ean hartutako 514 zenbakiko erabakiaren lehen atala ofizioz berrikusteko prozedura hasi denez, berrikuspenaren xede den erabakiaren betearazpena etetea erabaki da. Bigarrena, erabaki hau interesdunei jakinaraztea eta dagozkion errekurtsoak eskaintzea. Hirugarrena, erabaki horren berri ematea udalbatzari hurrengo bilkuran berresteko. Gonzalo jauna. Egunon. Bueno, creo que es con detalle. Bueno, badakit, xehetasun osoz azaldu genuela akordio proposamen hau zertan oinarritzen zen, konplexua da berez, baina, arlo teknikoan ilegaltasuna detektatu zuten kasu honetan, hirigintzaren aprobetxamenduan, duela 21 urte baino gehiago erabakitako kontu bat da, Atxeko landetako finka bati eragiten dio, inzuzen ere, eta, hasi gara berrikuspen espedientearekin, eta bilera bat eskatu dugu, legean eta administrazio prozeduretan jasotakoaren arabera, eta eskuduna den administrazioak baimena eman behar du, kasunetan osoko bilkurak, Euskadiko Batzorde Juridikoari akordioa bidaltzeko. Eta besterik gabe hori da kontua. Norbaitekitza? Ez, beraz, proposamenaren bozketara pasatuko ginateke. Proposamenaren aldeko bozkak, Elkarrekin Podemos, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Kontra? Ez dago. Abstentzioak, Partido Popularra eta EH Bildu. Eta honez beste, onartu geratzen da, 153. puntura pasatuko ginateke, bozeramaileen batzordeak 2024ko azaroaren 22an emakumeen kontrako indarkerian desagerrarazteko nazioarteko egunari buruz onartutako adierazpen instituzionalaren berri ematea. Bozeramaileen batzordeak
2008ko azaroaren 22an aho batez hartutako adierazpen instituzionala. Azaroaren 25a, emakumeen kontrako indarkeria desagerrarazteko nazioarteko eguna dela eta udalok gaitzespen irmoa adierazten dugu indarkeria matxistaren adierazpen guztien aurrean. Eta beste erakunde batzuekin, mugimendu feministarekin, emakumeen elkartekin eta gizarte osoarekin modu koordinatuan lan egiten jarraitzeko konpromisoa berresten dugu. Aurten, arreta jarri nahi dugu emakumeen aurkako indarkeria matxistaren diskurtso ukatzaileetan. Ultraeskuinak aurrera egiteko Europako eta munduko testuinguru batek bultzatuta jaiotzen baitira. Emakumeen eskubideetan izandako aurrerapen aurreko erreakzio horrek, emakumeen eta haien inguruaren aurkako indarkeria esereztu egiten du, eta lehendik haratago doa, lege aldaketen biktimak gizona direlako ustea sustatuz berdintasunari eta indarkeriari matxistari dagokionez. Naiz eta gero eta sensibilizazio eta kontzientzia kolektibo handiagoa egon emakumeen aurkako indarkeriari gabeko gizartearen alde, bai esparru legalean eta politikoan, bai sozialean, gaur egungo joera neomatxista azten ari da. Batez ere mutil eta gizon gazteengan eta din ertainetakoetan eta eremu digitalean bereziki. Manosfera deitu zaion eremuan, mezu misogino eta berdintasunaren aurkako mezu ugari daude. Ondorioz, indarkeriak ez duela generorik, asmakizun ideologikoa dela eta berdintasun politikak urrunegi iritsi direla bezalako mezuak jasotzen ari dira gazteak. Diskurtso horien aurrean, emakumeen aurkako indarkeria matxistaren datuek gogorazten digute gure gizarteak sistema heteropatriarkaletik eraltorritako egiturazko arazo bat duela. Emakumeen eta gizonen arteko desberdintasunean oinarritzen dena. Negazionismoa arazo globala da, eta nazio batuek ere alarma piztu dute berdintasunaren aurkako mehatxu gero eta handiagoez eta misoginarianen normalizazioaz ohartarazteko bati bat erabide digitalean. Hori guztia kontutan hartuta, Getxoko udaletik emakumeen aurkako indarkeria esereztu nahi duen edozein diskurtsoaren aurka agertzen gara, eta honako konpromiso hauek hartzen ditugu. Gure herrian, euste horma kolektiboak aktibatzea emakumeen aurkako indarkeria ukatzen edo eta eserezen duen edozein erreakzio matxistaren aurrean, tokiko eragile guztiekin lan eginez, mezu ukatzaileak indargabetzeko eta tokiko bizitzan barneratzeko eta alakoak sortuz, partaidetza mailak, zurrumurru misoginoi eta mezu ukatzaile aurre egiteko tokiko sareak, komunikazio bateratuak, erantzun publiko eta kolektiboko protokoloak. Gaztei zuzendutako sentsibilizazio neurriak hartzea, batez ere mutilei zuzendutakoak. Egunero jasotzen dituzten mezu misoginoak emakumeen aurkako mezu bortitzak eta berdintasunaren aurkakoak desaktibatzeko, bati bat bitarteko digitalen bidez. Gune formal eta informaletan eskola komunitateari zuzendutako hezkuntza eta prestakuntza prozesuak indartzea, indarkeria matxistaren aurrean mezu eta jarrera ukatzaile horiei aurre egiteko eta desaktibatzeko. Hezkuntza sailarekin hitz egiteko bideak erabiltzea, eskola kurrikulumean jarrera ukatzaileetan eta jarrera matxisten normalizazioan esku hartzea indartzeko. Berdinsareatik eta beste sareetatik ere, udalerriek sarean ekiteko aukera indartzea, negazionalismoari aktiboari aurre egiteko eta udalerriek indarkeria matxistaren aurka kolektiboki borrokatzeko egiten duten apustua berresteko. Era berean, emakumeen kontrako indarkeria desagerrezteko nazioarteko eguna dela eta hainbat herritar antolatuko diren ekitaldietan parte hartzea animatu nahi ditugu herritarrak emakumeen aurkako indarkeria matxista mota guztien aurrean gaitzespena modu aktiboan adierazteko horien negazionalismoaren eta eserestea bat. Eskerrik asko. Norbaitek hitza? Benito jauna. Sí, gracias, señora alcalde. Eskerrik asko, alkate Andrea. Pasaden azaroaren 25ean emakumeenganako indarkeriaren aurkako egunean, hainbat instituzio tartean udalau zentratu ginez diskurtso negozionista misogino eta berdintasunaren aurkakoetan. Gaur egun gehiago direlako ez da.
Sinceramente compartimos esta preocupación. Gu ere kezkatuta gaude. Ultra eskuinak bultzatzen ditu hau bezalako diskurtsoak, eta ultra eskuin hori gero eta eskuindiarrakoa da. Gainera, gure gizartean eragin handia dute batez ere gure gizon gazteengan, beraz, uste dugu arazo handia dela, baina matxismoa da bera arazoa, eta da orain dela denbora luzetik. Baina aurre egin behar diogu hori. Privilegioak arriskuan ikusten dituztenek azken finean eraso egiten diotelako emakumeei kasu honetan. Eta gainera askatasun sexuala ere defendatu nahi dugu legeak emandako tresnak erabiliz. Instituzioen aurrean ere babestuta egon daitezken gazteak. Erreferentzia txiki bat egin nahi dut hau bezalako kudeaketei, adierazpen instituzionalen kudeaketari. Izan ere hemen zoritxarrez ez dugu ikusi ezer berririk. Berriro ere ikusi dugu, honetzi dugula adierazpen bat, tramite bat izango balitz bezala. Aprobatu dugun testua, ala, modifikazio batzuk kenduta, eudelena da, inongo referentziarik sartu gabe, gure udalerriaren erreferentziarik hain zuzen ere, eta ez da inongo konpromisorik agertzen, esate baterako datorren urtean, esateko, bete dela eta zentzu honetan aurrera egin dugula. Horregatik, gobernu taldeak nahi dugu hausnarketa egitea tresna honen inguruan, hau bezalako adierazpen instituzionalen, garrantzia galdu ez dadin, ez da, ekintza mota buena ere, eskerrik asko. Eskerrik asko, beste norbaitek, bai, Díaz Andrea. Eskerrik asko. Bueno, yo primero lo que quiero es poner en valor que el conjunto de los... Ni lehenik eta behin, Baseramaien batzarran lortutako adostasuna jarri nahi dut balorean. Hitz egiten aritu ginelako, eta aho batez honetxiko dugulako adierazpena hori ez da beti gertatzen, eta beraz balioestekoa da. Bigarrenik, Elkarrekin Podemosen bozeramaileak egindako adierazpenei dagokienez, azken sesio honetan uste dute Bilduren ekarpenak landu genituela, balorazioak ziren, gehien bat, eta oso aberasgarriak izan ziren testurako eta eztabaidarako, baina Elkarrekin Podemosek ez zuen inolako aportaziorik egin. Bestalde, komentatu nahi dudan hurrengo gauza da balioan jarri behar direla adierazpen instituzionala. Argi dagoen bezala, ez dira guk lan egiteko tresna bakarra, momentu honetan esate baterako indarkeria matxista ere badaukagulako mahai gainean. Badakigu feminizidioak ere hor direla, eta badakigu izebergarekin zer gertatzen den. Baina adierazpen instituzionalak tresna egokia dira eta balorean jarri behar dugu adostasunez lantzen direla. Berdinsarearen teknikekin eta eudelko, alderdi politikoekin, beraz ez diogu horrerin meritorik kendu behar, eskerrik asko. Eskerrik asko. Bakoitzea, zure. Bai, egunon. 2003tik aurrera, emakumeonganako indarkeriari buruzko datuak jasotzen hasi zirenetik, 123 emakume eta 12 haur eraiak izan dira Euskal Herrian. 2024an zehar, 5 emakume eraiak izan dira Euskal Herrian. Bildutik gogora ekarri nahi ditugu haiek guztiak. Bizitza kentzea indarkeria matxistaren goreneko espresioa da, baina indarkeria matxista estruktura oso bat da. Bizigaren sistema kapitalista heteropatriarkal honetan ondo sostengatzen dena. Erailketak, bortxaketak, sexu erasoak, eraso fisikoak, oihuak, irainak, mehatxuak, gutxiestea, errustatzea, mespretsuak, humilazioa, ignorazioa, txantaia emozionala, umore eta txiste matxistak, kontrola, mikromatxismoak. Denak dira indarkeria matxistaren aurpegiak, batzuk agerikoagoak, beste batzuk sotilagoak. Emakumeok indarkeria matxista gure bizitzako esparru guztietan jasaten dugu. Kalean, lantokian, familian, instituzioen partetik, botere judizialaren partetik, lagunek, bikoteek, aitek, erasotzen gaituzte.
Adierazpen instituzional honetan fokoa gazteengan jartzen da. Azken ikerketek adierazten dutelako gazteenen artean feminismoaren kontrako erreakzio bat ematen ari dela, baina ez dezagun ahaztu erreakzio hori nondik datorren. Mugimendu feministak bere partetik, beste behin ere, gizonak interpelatu ditu. Konponbidea ez bazarete, arazoa zaretela adieraziz. Bada, egin zaitezte kargu eta lerrokatu zaitezte toki egokian. Eta Getxoko udalari dagokionez errepikatzen dugu. Egin ditzagun beharrezkoak diren inbertsioak. Eta bigarren berdintasun teknikaria kontratatzearen ideia ez dadila hausnarketa soilean geratu. Argi baitago beharrezkoa dela. Eskerrik asko. Beste norbaitek, Eguren Anderea. Eskerrik asko, alkate Andrea. Pues estábamos en este punto del orden. Bueno, gai zerrendako puntu honek irakurri berri dugun adierazpen instituzionalari egiten dio erreferentzia eta gainera aho batez honestera baki genuen bozeramaile batzordean. Eta orain gaia adierazpen instituzional horretan zentratu nahi dut. Uste dut balorean jarri behar dugula eta guztion artean esfortzu handi bat egin genuela bozeramaileen batzar horretan akordio batera iristeko aho batez. Aho batez honesteak ez du esan nahi bakarrik kontsentsua dagoela kasu honetan, esan nahi du talde politiko bat egon zela kasu honetan aldaketa batzuk planteatu zituene eta guztiok izan genuen ahalmena gure aurreiritziak alde batera itzi eta akordio batera iristeko. Eta zoriondu nahi zaituztet adierazpen instituzional hau aho batez honesteagatik. Uste dugu oso garrantzitsua dela emakumeen eskubideen defentsarako hau bezalako akordioak lortzea. Eta udaltalde guztiek lan egitea orain hartutako konpromisoak praktikara eramateko. Gogoratuko ditutuzten badidazue oso garrantzitsua direlako. Azken finean, berdintasunen alde lan egitera eramango gaituzte. Berdintasunerekin bukatuko delako indarkeria hau. Konprometitu gara kontentzio muro kolektibo bat jartzera. Emakumeenganako indarkeria banalizatzen duenean. Hala, tokiko eragile guztiek lan egingo dugu mezu horien aurka egiteko eta bizitza lokalan eragina izateko. Hala, mensaje misogino eta negazionistak borrokatuko ditugu. Proposamen publikoak ere kontutan hartuta. Konpromisoa hartu dugu sentsibilizazio neurriak hartzeko gazteentzat. Batez ere gazteei zuzenduta. Mezu misoginoak desaktibatzeko indarkeria tartean dutenean. Eta berdintasunari kalte egiten dutenean. Bide digitaletatik azken finean egunero jasotzen direlako. Eta prozesu edukatibo eta formatiboa bultzatuko ditugu espazio formal zein informaletan, eskola komunitatearekin. Horrela, jarrera negazionista horiek desaktibatuko ditugu indarkeria matxistaren aurrean. Konpromiso hartu dugu. Baita, interlokuzio kanalak erabiltzeko, eskola kurrikuluma errefortratzeko. Eta jarrera negazionistak desagerrarazteko eta jarrera matxistak ez normalizatzeko. Bukatzeko konprometitu gara berdin sareatik eta beste sare batzuetatik sare lanean aritzeko. Beste udalerri batzuekin batera, horrela negazionismoa aktiboki konbatituko dugu. Modu kolektiboan. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Honez beste, 154. puntura pasatuko gara. Alkatetzaren 54/73 zenbakiko dekretuaren berri ematea. Dekretu horren bidez, tokiko gobernu batzarreko kideen izendapenak aldatzen dira. Batzordearen proposizioa hau da. Alkatetzaren 2008ko urriaren 25-ko 5.473 zenbakiko dekretuaren berri izatea.
Dekretu honek honela dino zedapen zatian bat, Irantzu Iriarte Gomez Anderea, udalkidea tokiko gobernu batzarreko kide kargutik kentzea. 2. Salva Campillo Mandaluniz Anderea udalkidea tokiko gobernu batzordeko kide izendatzea. 3. Tokiko gobernu batzarra honako hauek osatuko dute alkatetza honen lehendakaritzapean. Keltze Iguren Alberdi, Salva Campillo Mandaluniz, Álvaro González Pérez, Ignacio Iriarte Gorostiaga, Yanire Ocio Celado, Iñigo Urquiza Yáñez, Carmen Díaz Pérez eta Juanma González Mosquera. Dekretu hau 2008ko urriaren 28an sartuko da indarrean. Eguren Anderea. Eskerrik asko, alkate Andrea. Labur. En este punto se da cuenta de la... Puntu honetan esaten da tokiko gobernu batzarra berrantolatuko dela, aldatu egin direlako zinegotzien izendapenak arlo batzuetan. Eta hain zuzen ere gai zerrendako hurrengo puntuan agertzen da informazioa. Hala, alkatetzak bere eskumenen baitan egindako adierazpen bat ditzateke eta irailean hain zuzen ere EAJ-PNV-ko udaltaldeko zinegotzi batek karguari uko egin zion Eusko Jaurlaritzan zuzendaritza kargu bat hartzeko. Horiegaitzik guztiagatik eta udal gobernu bezala alik eta zerbitzurik onena emateko getxostar guztiei aldaketa egokienak egin dira. Hala, beste dozein interpretazio egiten bada, espekulazio hutsa izango da, asmotxarrez egindakoa. Eskerrik asko. Beste norbaitek? Ez? Barkatu, Rodríguez jauna. La verdad es que al principio habíamos previsto... Egia esan, hasiera batean ez genuen hitz egin nahi puntu honetan, baietz esan dugu gero ezetz, azken finean, kontuari bueltak ez emateko, baina orainik hau bezalako interbentzioak ikusten ditu norberak eta gero oso zaila da izirik mantentzea. Dimititu zuen zinegotzia, Eusko Jaurlaritzara joateko, etzen gobernu batzarreko kide. Berrantolaketa hau orain, nola saldu da orain, zinegotzi batek dimititu duelako, baina guri lehenago esan ziguten modernizazio teknologikoaren garrantzia gaitzi zela. Eta beraz, badaukagu arrazoi bat edo beste, bi orain. Kontua da, aurreko legegintzaldian hasi zirela aldaketa hauek. Beraz, orain, galdetzen diogu gure buruari zergaitik ezen kontutan hartu nau, gobernu batzordea antolatzekotan ginenean. Zer gertatzen da, modernizazio teknologikoa bada arazoa, orain ez dugu onartzen zergaitik kontratazio arloan horren besterako aldaketa gertatu den, ez dugu lertzen. Honek zer ikusi du modernizazio teknologikoarekin. Esan dut, isilik egotekoa ginela, baina ikusita kontu batzuk aipatu direla aurreko soko bilkuratik datozenak, inozentzia presuntzioa respetatzearen arira, eta guk uste dugu hau datorrela Hirurak bat jauregiaren legez kontrako eraizketatik datorrela. Bere sasoian esan genuen eta orain berriro diogu. Uste dugu, honek konfiantza galera bat transmititzen duela, alkataren partetik zinegotzi batzuengan, eta nolabait gobernu krisia denboran mugatua da. Eta ikusi dugu honek ere ondorio ekonomikoak izango dituela. Las personas que pudieran estar o no implicadas en ese derribo Derribo horretan implikatuta egon daitezken edo ez. Pertsonak, badakite zein den gure iritzia, guk ez dugu inoiz zalantzan jarri inozentzia presuntzioa. Hori bai, gobernu batzordetik ez dugu pertsona horietako bat kendu, ez gara gu izan. Eta ez dugu garrantzitsua den arlorik kendu. Era berean ez gara gu izan, eskumenak kendu dizkioguna irigintzako disiplina arduradunari. Beraz, gobernuak gauza bat saldu nahi digu, gertalitekena, ez balitz egongo batzuetan afan hori nolabait esateko altaneriarekin espresatzeko, ez da?
todo esto, lo que estamos teniendo son palabras de que se desea la transparencia. Hala, esan izan dugu, transparentzia nahi dugula, eta ez gara urrunegi joan behar. Ezoiko batzorde bat egin genuen ohiko izapiden kontra edo prozeduren kontra egin zela, baina kontua da osoko bilkura honek gero urrian batzorde berezi bat, ikerketa batzorde berezi bat sortzea onetsi zuela. Guk bagenekien etzela konbokatuko. Ez genuen pariperik egin nahi, baina guk eskatu genuena izan zen, guk ulertzen dugu konfiantza galera egondela gobernu taldearen baitan, baina orain eskatzen duguna da benetan gardentasuna, eskatzen baduzue gardentasunez jarduteko. Baina ezin duguna onartu da, zue saiatzea hau saltzen. Baina hori pentsatu dugu isilik egotea, gero hitz egitea, baina ikusi dugu bai. Beste norbaitek, Uriarte jauna. Bai, alkate Andrea, eskerrik asko. EAJ PNV-ren izenean hartuko hitza, bozeramailea nazelako eta txandari ekin egingo diot. Yo tampoco pensaba hablar, la verdad. Pero hay una cosa que tiene que quedar clara. Gauza bat argi geratu behar da. La organización del gobierno le corresponde a la señora. Gobernuaren antolakuntza alkatearen eskumena da. Los motivos argumentados por ella. Eta berak emandako arrazoiak izan dira EAJ babesten dituenak, erabat gainera. Porque son los motivos reales, objetivos y claros. Hoie direlako, benetako arrazoiak eta objektiboak direlako. Esa primera también son ciertos. Lehenengo alkate ordeak esandakoa dena ere, hala da. Como dice esa primera, expresarlo en este momento. Momentu honetan berarena da eskumena. Horixe da EAJ-PNV-ren postura argia. Eta EH Bildu ez dago gobernuan. EH Bildu hirugarren taldea da osoko bilkura honetan errepresentazioa duena, eta beraz EH Bilduren iritzi oro espekulazio hutsa izango da. Insidia gogoz egindakoa segurenik. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Honez beste, burrengo puntura pasatuko ginateke. Alkatetzaren 5.894 zenbakiko dekretuaren berri ematea. Alkatetzaren 96.05/2023 dekretua arlo eta zerbitzuetako arduradun izateko udalkideak eta gastu programen arduradun politikoak izendatzeari eta haiei jarduketaren sinadura eskuskortzeari buruzkoa. Batzordearen proposamen hau da, alkatetzaren 2024 urriaren 25-ko 5.474 zenbakiko dekretuaren berri izatea. Honela dio xedapen zatian. Bat, alkatetzaren 3.605/2023 dekretuan arlo eta zerbitzuetako arduradun izateko udalkideak izendatzeari, gastu programen arduradun politikoak izendatzeari eta haiei jarduketetan sinadura eskuordetzeari buruzkoan, lehenengo taula aldatzea honako zehaztepen hauen ondorioz. Irantzu Uriarte Gomez udalkidea, gobernu irekitarako eta modernizaziorako arloko eta kontratazio zerbitzuko arduradun titular kargutik kentzea. Ignacio Uriarte Gorostiaga udalkidea, kalitate zerbitzuaren arduradun titular kargutik kentzea. Urkitza Jainez udalkidea, tokiko ekonomia sustapenaren arloko eta informazio eta sustapen turistiko zerbitzuko arduradun titular eta Betxolangoko zerbitzuko arduradun ordezko kargutik kentzea. Xaloa Campillo Mandaluniz udalkidea izendatzea gobernu irekirako eta modernizaziorako arloko arduradun titularra. Arlo hortan dagoen euskera zerbitzuko arduradun ordezkoa eta kontratazio zerbitzuko arduradun titularra. Irantzu Uriarte Gomez udalkidea izendatzea tokiko ekonomia sustapenen arloko eta baren informazio eta sustapen turistiko zerbitzuko arduradun titular. Getxolan zerbitzuko arduradun ordezko eta gobernu direkirako eta modernizaziorako arloko arduradun ordezko. Hortaz jarraian adierazi den moduko geratuko da taula. Agertzen da teula eta erazkin guztiekin. Bi, dekretu hau 2024 urriaren 28an sartuko da indarrean. 3 dekretu hau argitaratzea Bizkaiko aldizkari ofizialen eta udal webgunean. 4 dekretu honen berri ematea udalaren osoko bilkurari. Norbait hitza, Eguren Andrea. Bueno, eskerrik asko alkate Andrea, como he dicho en el punto anterior, en esta ocasión... Aurreko puntuan esan dudan bezala,
eta oraindik ere are laburrago hitz egingo dut, berriro ere esango dut azaldutakoa. Aurreko puntuan esandakoa berretziko dut. Berrantolakuntza bat egingo dugu, aurreko puntua neurri batean lotuta dago berrantolakuntza honekin, berrantolatuko direlako zinegotzi bakoitzaren eskumenak. Udal gobernuko zinegotzien eskumenak aldatu dira, eta horren bestez berrantolakuntza bat da. Eta zehazki egiten da alkatetzaren eskumenen arabera. Eta arrazoiak eta profilak alkate andereak kontuan hartu ditu eta pentsatu du hariek direla egokienak arlo batzuk kudeatzeko. Beraz, besterik gabe helburua da eraginkorragoak izatea. Kudeaketan. Eta hortaz, helburua da hauz egitea herritarren onurarako. Beti ere alkatetzaren eskumenen arabera. Esan bezala, udal gobernua berrantolatzen da eta eskuordetzen ditu eskumenak bere gobernu taldean, eta besterik gabe. Esan nahiko nuke, gure kide berriarekin, Gorka Postajori, bide batez ongi etorria eman nahi diot nire aurrekoek egin duten bezala, kide berriarekin, kontu emate berriak ekarriko dira, aldaketa batzuk aztertuko direlako eta egokitzat hartzen direla aldaketak ekarriko direlako dagokionean. Mila esker. Eskerrik asko. Beste norbaitek? Rodríguez jauna. No voy a insistir en los motivos. Ez naiz hartuko berriro arrazoietan. Gobernu taldeak eta EAJak bereak ematen ditu eta zilegi da. Eta guk gure iritzia ematen dugu gure lekutik. Hirugarren indarra garen aldetik. Osoko bilkura honetan 6 zinegotzi ditugu eta horrela ematen dugu gure iritzia. Horrek ez dio zilegitasunik kentzen esaten dugunari eta gainera eskubidea daukagu esateko. EAJak bere iritzia ematen du eta guk gurea. Noski, alkate anderearen eskumena da dagozkion aldaketak egitea. Eta noski, EAJak bere iritzia ematen du eta esaten du zertan oinarritzen diren aldaketa horiek. Guk esaten dugu ez dugula sinesten esandakoa. Baina gure helburua, bai kasu honetan bai beste kasu guztietan, eta kasu honetan bereziki, hori da, argitzea gertatu dena, besterik gabe, eta helburu horretan lan egin dugu eta horrela jardun dugu beti, eta beti jarduten dugu horrela. Nik uste dut, nahiko moderatuak izan garela eta errespetuz jokatu dugula gure eskuartzeetan eta gure hitzaldietan. Naiz eta erantzun dugun ustezko ruindat hitz hori. Baina gero, zer ikusten dugu ba, EAJko bozeramaileak leporatzen dizkigula ustezko asmo batzuk, hori ikusi dugu. Ondo da, gu mugatuko gara egitate eta da. O decir que si es o no insidioso, posiblemente lo que tenga es un déficit. Ziurazki hori esateak esan nahi du konfiantza falta dela, eta ziurazki hori egiten du argudio bakarra hori delako erasotzea beste alderdi bat. Esan bezala, gertatzen ari denaren inguruko iritzi bat daukagu. Eta nik uste dut oso ondo etorri zaiola gertatutakoa gobernu taldeari. Hau da, Mikel Erkorekaren dimisioa ondo etorri zaio gobernu taldeari eta esan bezala. Hala eta guztiz ere jarraituko dugu berdin jarduten, hala eta guztiz ere jarraituko dugu pentsatzen duguna pentsatzen. Hasieratik pentsatu duguna zuzenean helarazi diegu gobernu taldeko kide desberdinei eta horretan jarraituko dugu. Eta hori da gure jarduteko modua eta gure egiteko modua. EAJko bozeramaileak pentsatzen du insidiosoak garela, babeno. Esan molde bat dago. Gaztelaniaz eta oso ezaguna da. Eta ziurazki ez dut errepikatu behar, baina denok ulertzen dugu ondo. Eskerrik asko. Uriarte jauna. A mí me bastaría con que Niretzat nahikoa izango litzateke reprodujera públicamente lo que Bilduk erreproduzitzea pertsonalki esan duena. Hori egingo balu, ez nuke zalantzarik jarriko edo zalantzarik eukiko esandakoari buruz. Ez dut inolako arazorik, eta esan dut, baina ez nuen atera nahi elkarrizketa pertsonala. Zuzenean esan dizuet. Zuen, bakoitzak bere iritzia eman du, partido bezala hitz egiten ari gara, bakarkako konversazioak mesedez beste alde batean utziko ditugu. Bale? Eskerrik asko. Gauzak askotan pelikula asko egiten ditugu eta askoz sinpleagoak dira.
Aurrera egingo dugu, 156. Puntuarekin, udalaren eta erakunde autonomoen 2008ko 3. hiruhileko aurrekontuaren burutzapenaren berri ematea. Batzordearen proposamena da, 2008ko 3. hiruhilekoari dagokion aurrekontu orokorraren exekuzio egoerak jakintzak ematea, zinari buruzko dokumentazioa espedientean jasota dago. Norbaitek hitza? Uriarte jauna? Bai, alcalde Andrea, eskerrik asko. Bueno, en lo relativo a los ingresos corrientes... Diru sarrera korrontei dagokienez, likidatuta dago, aurreikusitakoaren 150 baino gehiago hau da, lerrokatuta daude, eta proportzionatuta daude, aurreikuspenekin lotuta daude. Hala, gastuari dagokionez, hiruhilekoaren amaieran, zedatuta dago, aurreikusitakoaren 180 eta horrek aukera ematen digu ekitaldiaren amaieran edukitzeko benetako egikaritzapena 180tik gora. Edo hori espero dugu behintzat. Nabarmenak dira 19,5 milioi euro egikaritzen ari direnak inbertsio desberdinetan. Hori egiten ari da Romoko belaunaldi arteko zentroan, suskidura ostatuekin, emantzipazioa bultzatzeko, gurari etxea, jauzi kualitatiboa emateko berdintasun politiketan, obra bekuntzak edo bekuntza obrak egiten ari dira beto esan da, Garagardotegian, eta obrak egiten ari dira ingurumen konplexuan Larraina Zubin. Mila esker. Eskerrik asko. Beste norbaitek? Ez? Beraz, 157. puntura pasatuko ginateke kreditu transferentzien bidez egindako aurrekontua aldatzeko hainbat emazpenen berri ematea. Batzordearen proposamena da, kreditu transferentzia erabilaren bidez aurrekontu aldaketari buruzko zinegotzien eskuordearen ebazpenekin jakitun geratzea, bertan zerrendatzen dire ebazpenak eta diru kontuak. Norbaitek hitza? Ez, beraz 158. puntura pasatuko ginateke kreditu finalista gaitzen bidez egindako aurrekontua aldatzeko hainbat ebazpenen berri ematea. Batzordearen proposamena da, kreditu finalista gaikuntzaren erabilaren bidez, aurrekontu aldaketari buruzko zinegotzi eskuordearen ebazpenekin jakitun geratzea. Da, bat, 2008-2009 zenbakidun ebazpena, 612.000 euroko zenbatekoarekin, kreditu finalista gehitzea lehen hezkuntzako lehen zikloko titulartu zen publiko plazak sortzeko azpiegitura gastuak Next Generation funtsak, Erromoko aurreskola. Uriarte jauna? Bai, alkate Andrea, eskerrik asko. Puntu honetan, Eusko Jaurlaritzako hezkuntza sailak eman dizkigun 612.000 euroen barri eman dugu, hain zuzen be, Erromoko aurreskola barrirako. Eskola barri horrek, 34 plaza barri izango ditu, 0 eta 2 urte bitarteko aurrentzat. Diruaren jatorria, Next Generation funtsietatik dator, obraren zenbatekoa guztira 9.000 eurokoa da. Eta 2026an ikasgelak erabilgarri egoteko epean gaude. 9.000, no 9. 9.000, oza, 9.000, hori da, bale. Ondo, eskerrik asko. Txarto esan dut. 900.000. Ekimen hori 2023-2027 legegintzaldi planean aurreikusita dagoen eta 118 plaza lortzeko aukera emango digu. 2010tik algortan eskuragarri daudenak batuzkero. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Beste norbaitek, Txilago Anderea. Eskerrik asko, alkate Andrea. Esta habilitación de crédito finalista... Kreditua gaitzen da, Uriarte jaunak esan bezala, eta lotuta dago Next Generation funtsekin, eta horien helburua da, Kresaltzu aurreskola egitea Romon, eta horrela nabarmen estaliko da inbertsioa, 830.000 eurokoa izango da inbertsioa, eta proiektu hau sartzen da legegintzaldi planeko helburuetan, gobernu taldearen helburuetako bat da hau, eta horrekin herritarren premia hase nahi da, eta helburu positiboa izan nahi du Getxoko familiengan, adiskidetzea errastuz familia horiei.
Eta datu bezala, egun sentia horreskolak, 84 plaza ditu gaur egun, eta horreskola berriarekin, Kresaltzu horreskolarekin, 128 plaza izango ditugu guztira 0 eta 2 urteko aurrentzat. Hala? Obraren hasiera aurreikusi da udaberrirako eta amaituko da 25 neguan, abenduan zehazki. Eta amaitzeko, zinegotzi arduradun bezala, hezkuntza arloan, balioan jarri nahi dut, sailen arteko lana, bai teknikoa, bai koordinazio lana, hori egin dute, langile teknikoek eta teknikari guztiek lan hori egin dute, garaiz aurkezteko deialdira eta horrela diru laguntza lortzeko. Mila esker. Eskerrik asko. Zer norbaitek? Ez? Beraz, 159. puntura pasatuko gineateke, udal diru zaintzaren irudiako txostenaren berri ematea, 15/2010 legearen 4. artikuluan xedatutakoa bete beharrez. Hau da, 2024ko 3. hiruhilekoa. Batzordearen proposamen hau da, 2004ko diru zaintzako txostenaren edukiaren jakitun izatea, txosten hori bete beharrak ordaintzeko legezko epeak betetzeari buruzkoa da. Norbaitek hitza? Ez? Beraz, mozio eta interpelazioen atalera pasatuko gara. 160. puntua, Partido Popularraren mozioa Gabonetako jarduerei buruzkoa. Torri Alekerika jauna. Muchas gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko, alkate Andrea, eta egun on guztioi. Laster, helduko dira Gabonak, eta jai horiek direla eta zenbait jarduera antolatu ohi ditu udalak. Hala ere, uste dugu oso erraza dela asmo handiagoko jardueren egitaragoa egitea. Udalerriko herritarrentzat eta merkataritzarentzat mesedagarria izan dadin. Lehenik, komeni da gure udalerriak izotz pista bat izatea berriz Gabonetan. 2003 urtean kendu zen, eta uste dugu, ondo egongo litzatekela ura berreskuratzea. Bestalde, berriro eskatu nahi dugu udal gobernuak errege magoen desfilea hobetzeko apustua egitea. Azkenik, proposatu nahi dugu udalak errege opil solidarioa antolatu desan. Pertsona edo kolektibo behartzuei trukean ezer eskatu barik laguntzen dieten erakunde proiektu edo kausei laguntzeko. A personas o colectivos en situación menos favorecida. Por todo esto, el Grupo Municipal Popular... Azaldutakoagatik Popular Udal taldeak honako erabaki proposamen hau aurkezten du. Lehenengoa, Getxoko udalak izotz pista bat jar dezala Gabonetan. Bigarrena, Getxoko udalak erregen magoen desfilea bultzatzeko jarduketak ezarri ditzala. Hirugarrena, Getxoko udalak errege opil solidarioa antolatu dezala. Eta laugarrena, mozio honen berri ematea udal komunikabideetan. Mozio hau aurkeztu zen erregistroan azaroaren 20an. Gerora, azaroaren 25ean, udal gobernu taldeak prentsaoar bat argitaratu zuen Gabonetako programari buruz. Mozioa eztabaidatuko dugu eta gure ustez indarrean dago oraindik ere. Izan ere, ekimen batzuk proposatzen ditugu eta horiek ez daude aurreikusita aurkeztutako Gabonetako programan. Batetik, proposatzen dugu berriro ere esartzea izotz pista gure udalerrian. Urte batzuetan izotz pista eduki genuen Bihotzalai plazan algortan. Eta erabiltzaile asko egon ziren, baina 2013an gobernu taldeak erabaki zuen izotz pista ez jartzea. Eta ordutik hona, gobernu talde desberdinek ez dute nahi izan berriro instalatzea izotz pista hori. Guk uste dugu berreskuratzeak lagunduko duela merkataritza dinamizatzen eta herritarrei eskainiko die aukera ludiko bat. Bestalde, pizgarri gehigarri bat da. Batez ere gure inguruko udalerrietako pertsonek bizitatzeko Getxo. Hala, pertsona askori dago zuzenduta jarduera hau. Aurrei zuzenduta dago, nerabei eta helduei ere bai. Lehen esan dugun bezala, aukera bat emango du gure ostalaritzarentzat eta merkatarientzat. Izan ere, posible izango litzateke, leku batzuetan gertatzen den bezala, deskontuak egitea izotz pistan baldin eta erosketak egingo balira merkataritzan tokiko saltokietan kopuru batetik aurrera, noski, eta kokapenari dagokionez,
bihotz alai bera erabil genezake, bihotz alai plazak ez du etengabeko erabilerarik. Eta horregatik da egokia badago beste leku bat, izotz pista kokatzeko, eta hori da San Nikolas plaza, Algortan ere bai. Hala, gobernu taldeak bere garaian esan duen bezala, San Nikolas plaza agertoki bezala erabil daiteke jarduera tipologia desberdinetarako. Horregatik, zentzuduna izango litzateke, behin-behinean erabiltzeak Gabonetan plaza hau izotz pista jartzeko. Sintetikoa izan daiteke, noski, kontsumo energetikoa murrizte aldera. Bigarrenik, oraindik ere uste dugu, beharrezkoa dela bereziki indartzea Errege Magoen desfilea. Egokia izan dadin eta ilusiogarria izan dadin. Penagarria da Getxoko familia asko udalerrian ez geratzea eta batez ere Bilbora joan behar izatea, beste desfile batzuez gozatzeko, eta hori gertatzen da bi arrazoirengatik. Eta ez dira baztertzaileak. Batzuek meritua dute eta guri dagokigunez meriturik ez dugulako. Demeritua da desidiaren ondorioa. Oso bereizgarria dena gobernu talde honetan. Gobernu talde desberdinek desidia eta hauttsikeria handiak izan dituzte eta ez dute helburutzat eduki erakargarri egitea Errege Magoen desfile aurrentzat eta nagusiagoentzat ere bai. Bestalde, proposatzen dugu udalak bezperetan errege opil solidarioa antolatzea. Hori egiten da udalerri desberdinetan estatu mailan eta Bizkaian, adibidez, Mungiako udalak hori egiten du. Izan ere, 18 edizio egin ditu Mungiako udalak eta arrakasta handia izan du. Parte hartzea handia izan delako. Eta diru bilketa lortzen dena bideratu liteke irabazteko asmorik gabeko elkartei, adibidez batzuk dirua biltzen dute edo baliabideak ematen dizkiete pertsona batzuei baliabiderik ez dutenei eta gaixotasun arraroetan lantzen dute. Guk uste dugu orain esango dutela zenbat gauza egingo dituzten, baina uste dugu egiten ditugun proposamenekin hobetuko litzatekeela Gabonetako programa eta horrek onura ekarriko liekeela herritarrei. Besterik gabe eskerrik asko. Eskerrik asko. Beste norbaitek, Benito jauna. Bai, eskerrik asko alkate Andrea. Bihar ofizialki hasiko dira Gabonak udalerrian. Bihar piztuko direlako argiak eta modu bat da udalerriek dutena eta hiriek dutena Gabonen hasiera markatzeko eta batez ere Gabonetako erosketei hasiera emateko egiten da hori. Mozioan sartuta 2022an eztabaidatu ziren proposamen hauetako batzuk. Alderdi Popularraren proposamen hauetako batzuk eztabaidatu ziren duela 2 urte eta 2022ko mozioan beste proposamen batzuk egin zituzten, getxo bonuak edo aparkalekuak ezartzea eskoletan. Orain kendu dituzte eta eskertzen dugu. Izan ere, puntu horiekin ez geunden ados. Izan ere, ez geunden bat ere ados. Hala, 3 proposamenetan zentratzen bagara, Alderdi Popularrak aurkezten ditugunetan zentratzen bagara, egia esan ez gaude erabat ados. Proposamen horiek gure ustez ez daude oso oinarrituta. Edo ez gaude erabat ados, behintzat, batzuekin. Que las propuestas de actividades que se realizan desde el área de cultura. Kultura arlotik egiten diren proposamenak hobe daitezke, noski edo zabal daitezke eta gainera hobe daiteke jardueren komunikazioa. Eztabaidatu genuen bezala, artezkaritza batzordean, adibidez, kultura arloko komunikazio guztietan elkartek egiten dituzten jarduerak gehitzea proposatu zen. Baina hortik harago, eta zentratuta berriro ere mozioan, ez dugu uste beharrezkoa denik izotz fiesta bat jartzea edo kabalgata hobetzea, edo errege opil solidarioa egitea. Ez dugu uste horiek direnik aukerarik hobeak, edo aukera honenak jarduerako betzeko eta banan aztertuta proposatzen da izotz pista jartzea eta guk zailtasunak ditugu horrekin edo zalantzak ditugu horrekin eta zergatik azalduko dut. Askotan aurka bozkatu dugu ura eta energia asko zautzen zirelako eta azaldu den bezala horrekin kezkatuta gaude eta hori saiez daiteke izotz pista artifizialekin eta horiek plastikozko plaka batzuk dira lubrikante batekin jartzen direnak ikertu danagatik. Ez naiz sartuko ekologikoak diren edo ez aztertzen, ez dut uste ekologikoak direnik, baina ez dut uste tradizio bat denik izotz pista bat jartzea.
de la costa cantábrica, ¿no? Kantauri isurialdeko, kostaldeko udalerrietan ez dut uste tradizioa denik. Baina, horri buruz ari garen honetan, aukera legoke aztertzeko aukera hori. Por supuesto, antes el coste... Aurretiaz kostua eta herritarren iritzia ezagututa, baina gure ustez ebaluatu beharreko proposamen bat da, eta ez berehala onartzeko proposamen bat. Errege Magoen desfileari erreparatuz, ez dugu uste beharrezkoa denik bultzatzea. Errege Magoen desfileak soberako ospea dauka gure herritarren artean. Izan ere, arlotik azaldu zen bezala, Gabonetako ekitaldi hori da udalaren implikaziorik handiena duena, eta ez soilik dakarren kostuagatik edo eragiten duen gastuagatik. Baizik eta antolakuntza konplexua duelako Errege Magoen desfileak. Guk uste dugu beste ekimen guztiak indartu behar direla. Elkarteek antolatutako ekitaldiak indartu behar dira gure ustez, eta ez naiz soilikari kale jirez. Ez naiz hartuko, Olentzero eta Mari Domingiren desfilez ez naiz sartuko gatazka horretan. Elkarteek, merkataritza elkarteek, rifak antolatzen dituzte, kanpanada batzuk emango dituzte, kanpanada txikiak emango dituzte, eta elkarteek antolatzen dituzte, merkatariek eta herritarrek antolatzen dituzte modu voluntarioan, eta nik uste dut hori bultzada eman beharko geniekeela, eta implikazio estra bat jarri beharko lukeela udalak, eta babes gehigarria eman beharko geniokeela horri. Edo nola ere, uste dut, kabalgata nahikoa den edo ez galdetu beharko geniokeela bere publiko objektiboari. Hau da, herriko aurrei, eta zentzu horretan animatzen zaituztet udaletik galdetzera aurrei zer iruditzen zaien. Eta azkenik, Errege Opil solidarioa proposatu da. Gure ustez, proposamena fede honez egiten da, asmo honez egiten da, noski ez dugu zalantzarik horren inguruan, baina gure ustez ez da zentzuduna udalak egitea Errege Opil solidarioa. Edo nola ere, elkarteek edo merkatariek antolatu beharko lituzkete horrelako ekimenak beste udal batzuetan egiten den bezala. Nik uste dut beste batzuek antolatu beharko luketela. Beraz, laburbildu, zoritxarrez, ez gaude ados mozioaren satirik handienarekin eta hortaz ez dugu alde bozkatuko. Mila esker. Eskerrik asko. Gonzalo jauna. Buenos días, gracias, señora alcaldesa. Egunon eta eskerrik asko alkate Andrea. Mozioa proposatzen du Alderdi Popularrak eta kontu desberdina jasotzen ditu Gabonetarako eta mozioa oso antzekoa da. 22ko azaroan aurkeztutakoaren antzekoa da eta eskertzen ditugu proposamenak, noski. Baliagarriak izan daitezkelako Gabonetako programa hobetzeko eta etorkizunerako esaten dugu orain ez direlako operatiboak Gabonetarako aplikatzeko aurtengo Gabonetarako eta edukira joten banaiz, 22ko azaroan egiten zuten bezala, izotz pista eskaintza proposatzen dute berriro ere. Duela 2 urtez bezala, orain kokapenaz dute jartzen zehazki Bihotzalai plazan eta uste dugu ez dutela kokapen zehatzik ez delako erraza. Edo nola ere, ez gaude aurka, ez gaude aukera aztertzearen aurka. Baina kontuan hartu behar dugu, zailtasunak daudela kokapen bat esartzeko, izotzpista hori esartzeko. Izotzpistak 2 arazo sortzen ditu. Bihotzalain ezarrita zegoenean, filtrazioak eragin zituen plazaren azpiko garajeetan. Beraz, beste kokapen horretan kalteak saihestu beharko genituzke bai jabei, bai beste azpiegitura batzuei. Gainera, izotzpistak sorgailuak behar ditu etengabe mantentzen lan ona bermatzeko eta horrek eragozpenak eragiten dizkie herritarrei. Hortaz, ez gaude aukera aztertzearen aurka, baina beti ere kontuan hartuta zailtasunak. Ez delako atasa erraza. Ez da azkarra ere, eta kabalgata indartzeari dagokionez, gure ustez, nahikoa dimentsionatuta dago. Beste ekitaldi batzuekin alderatuta. Aurrekontua ikusten badugu eta kontratazio iragarkiak ikusten baditugu, lizitazio prezioak, kultura arloak egiten dituenak, oso antzekoak dira baldin eta alderatzen baditugu Barakaldoko prezioekin. Horrekin aldera gaitezkelako biztanleria kopuruari dagokionez. Eta Gasteizek inbertitzen duenetik hurbil gaude. Bilbo da soberan gehiago inbertitzen duena eta logikoa da. Errege Opil solidarioari dagokionez, 3. sektoreak antolatzen du ekimen hori beste udalerri batzuetan. Bilbon adibidez, Caritas Bizkaiak egiten du
Alde Zaharreko merkatarien elkartearekin, eta udaletik oso pozik egongo ginateke, eta ekitaldi solidario guztietan parte hartzeko prest gaude gabonetan, baina zentzu honetan ez dugu inolako ekimenik jaso hirugarren sektoretik. Ez dugu mozioaren alde bozkatuko, eta bozeramaileari esan nahi diot, prentsabarreko guztia ez dugula aipatuko. Beraz, zentzu horretan ez zaude zuzen eta oker zabiltza. Eskerrik asko. Balainaro jauna. Egunon eta ongi etorri Gorka. Errenka dabil Alderdi Popularraren proposamena. Errenka edo hobe esan da kontrako norabidean. 2022 urtean Salgarri zelakoan egin zuten proposamen berdina, baina proposamen honek ez daukan ondik hartu. 2022 urtean Gabonetako Gotxobono kanpaina berezi bat eskatzen zuten, eta oraingoan roskoi bategaz datoz. Erregeen kabalgata lagundu nahi du Alderdi Popularrak, baina gure ohiturak berriro ere bazterrean utzi dituzte. Ez dago Mari Domingi eta Olentxeroren arrastorik hemen. Antza, Gabonetarako eskubide soilak aitortzen dizkiete errege magoen kabalgatara doazenei, erregen kontuak ote. Ez dugu mozio hau babestuko. Eskerrik asko. Uriarte Anderea. Bai, eskerrik asko alkate Andrea, egun ondan hori. Gaur azaroako 28, hoy jueves 28 de noviembre, 24 de... Azaroako 28, abenduako 24, Gabon gaua, Jesusen jaiotzaren bezpera, abenduaren 25, Gabon, eguna, egu berri. Hilabete falta da Gabon gaurako eta agian norbaitek bertigoa du, kontagailua, atzera kontatzen dabielako eta gabonak prestatu behar dituelako etxean. Baina, getxon, gabonak kudeatzen dugunok, Olentxero Mari Domingi erregemagoen ordezkariekin denbora damatzagu lanean. Hilako 28, eta ez deutzu edaz irakurriko, no las voy a leer, pero las voy a mostrar. Getxoko etxe guztietako busoietan, Gabonaldirako programazio guztia eukiko dugu, gaur eta bihar artean. Eta ikusi ahal izango dugun moduan, gaur, bihar, gudanok etxera goazenean, gure etxetako busoietan hainbat eta hainbat ekimenez jositako agenda topatuko dugu. Bai, udalak bere erakunde arlo guztien artean antolatutakoak, zein gure herritarrek alkarten bidez eta bar antolatutakoak. Euren lana ere balioan jartzeko. Herriko Gabonen inguruan berba egiten dugunean, herritarrek eurek alkarten bidez antolatzen duguzan edo dabesan ekitaldei buruz berba egiten dugu. Beraz, euren lana ere balioan jarri gurako neuke gorkolako egun baten. Kabalgataren inguruan, egia da, azkenengo 4 urteetan jaso duguzan komentarioak han sido positivos los últimos años. Iruzkin positiboak egin dizkigute azkenengo urteotan, ematen du hobetu dela, nabarmen gainera kabalgata. Beraz, Gabonetako antolatzaileoi, getxon, 4 urtean behin, guri dagokigu akordio desberdinak egitea pleguetan oinarrituta erregemagoen ordezkariekin. Beraz, hobetzeko proposamenen bat badago, hori izan litzateke unerik egokiena, erregemagoen ordezkariei esateko nola eta zertan hobetu nahi dugun kabalgata. Edo Olentxero eta Mari Domingiren kalejirak. Gauza desberdinak iradoki ahal izateko, jarduerak edo hobekuntza eremuak proposatzeko. Horiek helarazteko pleguen bitartez denon ordezkarioi. Proposamenak ondo etorriak izango dira, baina gaur-gaurkoz, esan dodazan arrazoien gaitik, gaur azaroako 28 dira da, abenduaren 24an Gabon egun gaua, beraz, zuek proposatutako gauza guztiak ez dira bideragarriak. Eskerrik asko.
Beste norbaitek, Lekerika jauna. Bueno, no es viable en este momento, pero habéis tenido... Ez da bideragarria, baina 2 urte izan dituzue egiteko. Kontuan hartuta, asko onartu duzuela, antzeko proposamena egin genuela duela 2 urte. Beraz, kontagailua ez da zeron jarri behar gaur baizik eta duela 2 urte, guk orduan proposatu genituelako bekuntzak. Eta gobernu taldeak, udal gobernuak bat du ezer egin. Bitxia da. Bizia da esatea, ez dela tradizioa. Izotz pista eta izotz patinajea, ez dela tradizioa, ez dakit. Kontserbadoreak izan beharko gara orain eta beti berbera egin beharko dugu. Eta ez dugu ezer berririk proposatu beharko. Ez dugu proposatuko gure tradizioak apurtzen dituen ezer. EH Bilduk arrazoia du esatean, ez dugu laipatu ez Olentzero ez Mari Domingi. Bai, egia da, oso gauza simpleagatik. Gazteak ez doa zelako Leioara edo Sopelara edo Plentziara edo Bilbora Olentzero ikustera eta Mari Domingi ikustera. Getxon geratzen dira, ala eta guztiz ere, Errege Magoen kasuan ez da hori gertatzen. Nahikoa da metroko geltokietara joatearekin eta kabalgataren egunean ikustearekin zenbat jende dagoen metroetan Etxebarrirako norabidean Bilbora joateko, noski. Hori da kontua. Esan dute, ez dagoela nondik hartu eta esan dugu eta errepikatu dugu. Herritarren parte handi bat Bilbora doa. Herritar asko Bilbora doa batez ere, Errege Magoen desfilea ikusteko. Hala eta guztiz ere, Sopelara joaten dira, izotz pista erabiltzeko. EH Bilduk gobernatzen du Sopelan, eta izotz pista daukate bere udalerrian, Sopelan. Beraz guk proposatzen duguna, zer da? Ba, gure herritarrak Sopelara joan beharrean gehiago etortzea ona. Eta udalerriko pertsonek aukera izatea proposatzen dugu hemen geratzeko. Izotz pista Sopelan badago. Eta bertan EH Bilduk dauka gobernu taldea. EH Bilduk gobernatzen du eta arrakastatua da. Jakitun gara, noski, Elkarrekin Podemosek arrazoia dauka. Eta EAJak gutxi gora bera azaldu dugu. Balioan jarri behar da, noski, entitateek egiten dutena eta elkartek egiten dutena. Eta ez dugu zalantzan jarriko hori, noski. Inola ere ez dugu zalantzan jartzen. Landu behar dira beste jarduera batzuk eta horretan ere, noski, adosen egon gaitezke. Baina, besterik gabe nik esan nahi dut, penagarria dela 2 urtetan ezer egin ez izana. Gure lehenbiziko mozioa aurkeztu genuen duela 2 urte, eta ez da ezer egin hobetzeko. Ez dago hobekuntzaren zantzurik. Ez dut zalantzan jarriko, udal gobernua jasoko dituela iritzi onak. Erregeen desfileari dagokionez. Nik ez dut aurkakoa esan nahi, baina aurkako iritzia jasotzen ditugu. Uriarte jauna, Andrea, barkatzu. Lehen esandakoa, Gonzalo, con sus representantes renovamos acuerdos... Ordezkariekin 4 urtean behin berritzen ditugu akordioak. Duela 2 urte, ez da duela 4 urte. Beraz, eskuragarri dauden baliabideekin, eta Errege Magoen ordezkarien baliabideen barruan, hobetzeko aukerak badaude edo proposamenak badaude, hobetzeko helaraziko dizkigu horiei, ordezkariei komentatzen dizkigu zuenean. Eskerrik asko, bozketera pasatuko gara, mozioaren aldeko bozkak, Partido Popularra, kontrakoak, Elkarrekin Podemos, PS Euskadiko Ezkerra, EH Bildu eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Eta honekin egun da, 71. puntura pasatuko gara, Popular Rural Taldearen mozioa, pizgailuak birziklatzeari buruzkoa. Zeinek defendatu behar du González del Valle. Alicia, estás metida ahí, a veces no te veo. Muchas gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko, alkate Andrea. Son muchos los elementos que se reciclan. Getxon, elementu ugari birziklatzen dira edo birziklatu daitezen proposatzen da, baina oraindik badaude berrera bili daitezkeen elementu asko eta inon aipatzen ez direnak. En ningún sitio.
Pizgailuei dagokienez, batzuetan gainerako hondakinen edukiontzira botatzen dira eta beste batzuetan edukiontzi horira, baina bietako bat ere ez da egokia. Pizgailuak elementu kutsatzailea direlako, utzik daudenean ere bai. Son elementos contaminantes. Kutsadurari beste arazo bat gehitu behar zaio. Askotariko materialez osatuta daude eta horren ondorioz, are zailagoa da horiek birziklatzea. Hori dela eta, enpresa fabrikatzaileak arduratu behar dira pizgailuak berriro prestatzeaz. Berrerabili daitezen eta marka batzuek hori egiten dute da. La mejor forma de recogerlos. Berrerabili daitezen biltzeko modurik onena horik saltzen dituzten tokira eramatea da, estankoetara hain zuzen ere. Azaldutakoagatik Popular Udal taldeak honako erabaki proposamen hau aurkezten du. Lehenengoa, udalerriko estanko guztietan pizgailu hutsak botatzeko ontziak jartzea, garbigune mugikorraren ibilgailuak jaso ditzan. Recipientes que serían recogidos por el vehículo de punto limpio móvil. Bigarrena, udalaren webgunean, garbigune mugikorraren atalean pizgailuak horra botatzeko eskatzea. La conveniencia de depositarlos en dicho punto. Tercero, que se informe. Hirugarrena, mozio honen berri ematea udal komunikabideet. Comunicación municipales. Voy a pasar a la justificación de esta moción. Justifikaziora pasako naiz. Mozioan esan bezala, elementu batzuk ez dakigu non bota. Askotan ez dakigu nora bota elementu batzuk eta hori da pizgailuen kasua. Objektu txikiak direnean zalantza asko izaten ditugu, horregatik proposamena egiten dugu. Ezin dugu ahaztu, tabakoaren aurkako kanpainak gora bera urte askotan egin direnak eta aprobetxatzen dut. Esateko, apur bat aldatu beharko liratekeela kanpaina horiek urtezko daramatzatelako eta mezua oso sarkituta dagoelako, oso erabilia izan delako eta efekturik sortzen ez duelako. Baina gaira itzulita, erretzaileen ehuneko Espainian altua da. Hortaz, getxon erretzaileen kopurua antzekoa izango da eta pertsona horiek pizgailuak erabiltzen dituzte. Hala, getxo estarren zati handi bat erretzailea bada, horrek esan nahi du pizgailuak erabiltzen dituztela eta birziklatzea erraztu behar da. Zer gertatzen da uzten denean pizgailua? Ohikoena da sakarrontzira botatzea eta hortik horira doa. Ontzitzat hartzen delako, baina ez da ontzi bat. Hori da ohikoena. Eta ohikoena ez da ideala. Hortaz, konponbideak bilatu behar dira eta hori proposatzen da mozio honetan. Ontziak jartzea estankoetan. Pizgailuak bertara botatzeko. Eta zergatik estankoetan? Bertan sartzen direlako pizgailuak, bertan erosten direlako. Hala, erretzaileak estankoetara joaten dira. Eta ez dute mugitu beharko hori botatzeko. Eta nagikeria faktorea bazter daiteke eta zer egin behar dute estankoek, ezerrez. Besterik gabe, garbigune mugikorreko teknikariek eramango lituzketen pizgailu horiek garbigunera, eta esan beharra dago, maiatzeko txostenean ez direla aipatzen pizgailuak, eta horrek ez esan nahi existitzen ez direnik, baina aerosolak aipatu egiten dira. Eta zer nolako harremana dute pizgailuak eta aerosolek? Gogorarazi beharra dago, 80ko hamarkadatik, CFC debekatu zen orduan klorofluorkarbono, aerosoletan, osonokap geruzan efektuak zituelako aerosolak, eta ondorioak orain jasaten ari gara, gaur egun aerosolek erabiltzen duten gaza antzekoa da edo berbera, pizgailuen berbera esan nahi dut, eta ez dutukatuko birziklapen prozedura zaila dela, konplexua dela, baina horrek ez du esan nahi egin ezin denik. Eta are gutxiago, hobe dela, sakarrontzian aurkitzea, lurrean aurkitzea edo zabortegietara heltzea. Entidades locales pueden y deben desempeñar un papel crucial. Eta beraz, tokierakundeok funtsezko egitekoa daukagu hoien bilketan. Eta egin beharreko guztia egin behar dugu berrerabiltzaren alde. Harremanetan jarrita fabrikatzaileekin, zein banatzaileekin, edo, horretan diharduten enpresekin. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Benito jauna. Sí, gracias, señora. Eskerrik asko, alkate Andrea. Babestuko dugu mozio hau, egia esan ondo iruditzen zaigu. Ekimen hau babestea azken finean birziklatzea du helburu.
Deskribatu den bezalase, pizgailuak birziklatzeko zailtasunak egoten dira. Ulertzen dugu baita ere, farmazietan, puntu bat markatuta duten bezalase, hemen ere, toki bat jartzea esate baterako, estankoak kasu honetan. Hoietan, erabilitako metxeroak utz daitezke, eta gero udalak hoiek batu. Ulertzen dugunez, estankoak, ez dute zer kontran izango, eta, kontsulta genezake udaletik zer uste duten. Gero, Aldundiaren webgunari erreparatuz gero zer dioten metxeroen inguruan, garbigunetara eraman behar dela. Baina garbigune normalean kanpoaldean egoten dira, ez dira eskura egoten. Eta garbigune mugikorra, furgoneta itinerantea, eta horrelakoak egoten dira, eta erabil daitezke, baina oro esan dezakegu mozio hau babestuko dugula, eta eztabaida honetan aprobetxatuko dugula, hitz egiteko eta gobernu taldeari eskatzeko, informazio gehiago emateko, puntu batean eta edukiontzi bakoitzan birzikla daitekenaren eta birziklatu ezin denaren inguruan, eta pedagogia gehiago egiten nahi dugu birziklatzearen garrantziaren inguruan. Eta baita, organikoa eta arrasto sekzioa bereiztaren inguruan. Hala, hondakinen tratamenduari garrantzia ematea nahi dugu. Hau egin daiteke, garbigertuaren kasuen bezalase, beraietan ere adierazten da kajoi bakotxean zein elementu bota behar den, kasu honetan ere informazioa eman daiteke, ikusteko zer doan edukiontzi bakoitzean, zer doan garbigunera, zer ez doan garbigunera, beraz ondo legoke hau ere lantzea. Eta, hain zuzen ere, horretarako hainbat bide daude sare sozialak, webgunea, horiek aprobetxa daitezke zentzu horretan. Eskerrik asko, Díaz Andrea. Eskerrik asko. Bueno, primero decir que bienvenida sea... Lehenik eta behin, Alderdi Popularraren ekimen hau ongi etorria da. Ingurumena babesteko delako. Eta beti estelako izaten hau lan hildoa. Eta, arrasto frakzioa murrizteko egindako lan oro positiboa da, zentzu horretan lan egiten aritu gara eta horretan lan egiten jarraitu nahi dugu. Hala, balioan jarri nahi dut, gobernu taldea egiten ari den lana. Zoriondu nahi dut, ardura duen zinegotzia, Iñigo Urkitza, izandako lorpenengatik 4% baino gehiago areagotu delako berrerabilpena, birziklapen sistema berriaren bitartez, puntu finkoa jarri zirenetik, eta eskerrak eman nahi dizkiot baita ere herritargoari implikazioagatik. Beraien implikaziorik gabe ez genukelako lortuko emaitza hau. Esfortzua garrantzitsuak izan behar dira, eta guk Europako zuzentara guztiak bete behar ditugu, eta hondakinen plan integrala ere bai. Printzipioz ideia oso ondo iruditzen zaigu, esan bezala, uste dugu positiboa dela, eta gero bai egia da zalantza batzuk ditugula. Jakin nahi dugu Alderdi Popularra kontsultatu duen hiriko estankoekin interesa bat dute parte hartzeko ekimen honetan. Uste dugu sektoreak aintzat hartu behar ditugula, ez da ados egon behar direla. Eta estankoak ez dira, pizgailuak saltzen diren toki bakarra. Por otro lado, esta idea es una idea, no es un proyecto que no es algo que... Eta bestalde ideia bada, ez da proiektu bat. Tiene un coste operativo, koste operatibo bat dauka, koste logistiko bat dauka, martxan jartzeko, eta, azterlanak eskatzen ditu martxan jartzeko, ez da? Azaldu da komisioan, momentu honetan, puntu garbi mugikorra, garbigune mugikorrak aldatzeko lanetan gaudela, komentatu da. Eta horregaitik, hain zuzen ere, zifra horiek areagotu dira hain modu garrantzitsuan. Puntu hauen helburua da, eguneko 24 orduetan erabilgarri egotea, asteko egun guztietan horrela, herritarrei emango dizkigu baliabideak, hondakinak naturgunean ez botatzeko.
betiko zerbitzuetatik egin ezin denean. Nos genera dudas, como decía, Zalantza ditugu esan bezala, azken finean, Garbigerturen ereduaren aurka doalako, ez da? los espacios fijos las 24 horas. Azken finean, espazio fijoak izan nahi ditu 24 orduetan. Beraz, pizgailuak birziklatzea edo beste edozein gailu birziklatzea ondo iruditzen zaigu, baina ezin da golpera egin, elementu bakoitzaren kasurako sistema bat ezarri behar delako, bereizteko eta birziklatzea espezifiko bat egiteko, baina ondo deritzogu eta horregatik guztiagatik abstenitu egingo gara. Eskerrik asko. Bilbao Andrea. Egunon, berriro ere, askotan aipatu dugu Bildutik oso garrantzitsua dela hondakinen kudeaketa egokia egitea eta horretan urratsak ematen jarraitzea. Gaztelera aipatzen diren 3 R horiek bueltan. Berrerabil, murriztu eta biziklatu. Lehenengo biak dira garrantzitsuenak, zalantzarik gabe. Alde neurrian ditugun objektui bizitza berri bat ematea eta posible dugun enean kontsumitzen dugun objektuen kopurua jeitzi, baliabideak kontsumitzen jarrai ez ditzagun. Kate horren azken urratsa da biziklapena. Garrantzitsua ere bai. Herritarrek euren hondakinen jabi izan behar dira arduratu eta etzera heltzen den hori banatuta bueltatu edukientzietara. Denon ardura da eta denon konpromisoa eskatzen du. Bildutik aspaldi eskatu ditugu politika ausartagoak hondakinen kudeaketan. Ezaguna da hori eta ezaguna da ere batzuek horrekin egin duten erabila maltzurra eta arduragabea. Udal honetan ere hainbatetan eskatu dugu adibidez organikoarekin urratz gehiago ematea, kanpaina gehiago egitea, tasak ere horren arabera arautzea eta abar luze bat, baina borondate falta nabarmena ikusten dugu arlo honetan. Gaur, Alderdi Popularraren mozioak txiskeroetan jarri du fokoa. Guretzat arazo handi baten, tanta txiki bati, baino ez dio erreparatzen. Egia da gaur egun txiskeroak birziklatzeko garbigunera joan behar dela, eta inor gutxi egingo du esfortzu hori. Errestasunak eman behar dira birziklapena bultzatzeko. Baina Alderdi Popularra planteatzen duen konponbideak ere zalantza sortzen dizkigu. Askoz errazagoa izan daitekelako. Getxoko hainbat lekutan, Gobelaurren edo Tegietzen bertan adibidez, dauden puntuetan txiskeroak ere birziklatu ahal izatea. Gaur egun bertan hainbat objektu berezi birziklatu daitezke. Tonerrak, kosmetikoak, bombilak, litioskopilak, aerosolak, olioak, kafe kapsulak, tapoiak, botikak, fluoreszenteak, margo boteak. Zerrenda horretan ere, txiskeroak ere gehitu daitezke. Estankoak baino lekua proposagoak direlakoan bait gaude. Horregaitik guztiagaitik abstenituko gara. Eskerrik asko. Urkitza jauna. Bai, eskerrik asko alkate Andrea, egunon guztioi, ongi etorri, Gorka. Bueno, aitortu behar dut, ados nagoela zure mozioaren hasierarekin. Bertan esaten da asko direla biziklatzen diren elementuak edo biziklatu nahi direna. En este sentido, he de decir que todos los grupos... Zentzu horretan esan behar du talde politiko guztiak orain gutxi lekuko izan zaretela, aurrekontuen batzordean, zein lurralde batzordean, Garbigertu proiektuaren informazio zehatua eman zenean, eta baita, Larrañazubiko udal ingurumen konplexura egindako bizitetan, langileriari egindako, planta organikora egindako bizitetan, izugarriko esfortzu egiten ari dela udal gobernu hau legegintzaldiko planaren baitan. Zehazki 4. eta 5. erronkeekin ari da lanean. Eta zentratzen ari da hondakinen bilketan. Ekonomia zirkularraren printzipioak aintzat hartuta, murriztu, birziklatu eta berrerabili. Ingurumenaren kalitatean ere aurrera ginez. Zentzu horretan gogora ekarri nahi du Garbigertu proiektua itzindaria dela, aldatzen ari dela arriskutsuak diren hondakinak kudeatzeko modua, 89 tona gehiago jaso ditugu urrian eta gainera 100% gora igo da birziklatze tasa ekainarekin alderatuta. Hala herritarrek ere parte hartu dute. Gainera, hainbat material tratatzen dira normalean kudeatzen ez direnak, behar bezala ez behintzat, eta osasunerako arriskutsua direlako, ingurumenerako baita. Ekimen honek islatzen du Getxoko udalak ulertzen duela hondakin arriskutsuen kudeaketa eraginkorra egin behar dela. Ez bakarrik hiria garbi mantentzeko baizik eta gure naturguneak babesteko.
Horretarako ezinbestekoa da herritarrengan ingurumen kontzientzia bultzatzea eta lortzen dugu irtenbide irisgarriago eta eraginkorrako hau eskaintzen. Baina zalantza batzuk ditugu. Mozioaren sedearen inguruan ikusten dugu metxeroen bilketaren zenbateko hoiek zalantzatxoak direla eta gainera mozioan proposatzen diren tokiekin ere zalantza ditugu. Toki hoiek azken finean laugarren lotearen barne hartzen duen kontratutik kanpo geratuko dirietekelako eta bestalde ez dugu ikusten volumen handia bilduko zelditzatekenik. Zalantza hauek gora bera eta zentratuta udalak bidea hasi duela etorkizun jasangarriago eta arduratsuago baterantz, non ingurumena lehentasun partekatua den guztiontzat, bideragarritasun teknikoa aztertuko dugu eta ikusiko dugu garbigertu proiektu osatzen duten hurbiltasun puntuetan jar daitekeen. Jarrera abstenitu egingo da. Eskerrik asko. Eskerrik asko, beste norbaitek gehiago? Bai, González del Valle Anderea. Sí, gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko, alkate Andrea. Quiero decir que voy a responder en primer lugar a lo que ha comentado la concejal. Lehenik eta behin, erantzungo diot alderdi sozialistako zinegotziak, komentatutakoari. Bai, behar bada, bai beste punto batzuetan ere salduko dira, baina normalean estankoan erosten dira, metxeroak. Ajustaren kasuan. ¿Qué supone al ayuntamiento? Pues creo que no supone nada, porque es coger... Ez dio, ezer suposatzen. Azken finean, punto móvil y lo lleva al Garbigune. Puntu mugikorrera ematen da hortik Garbigunera. Se está llevando a cabo en otras ciudades. Hau beste loku batzuetan egiten ari dira, eta arrakasta handiz gainera. Por supuesto, no estaba en contra del Garbigertu, que también se ha mencionado. Proximitateaz ari garenean, gu ez gara Garbigerturen kontra ari. Baina gauza da Garbigertu horretan ez dago kontemplatuta metxeroen depositoa eta gu nahi dugu egotea. Se puede poner. Baina, txerta daiteke, ez da? Eta abstenitzeri dagokionez. Jarrai dezakegu kasua aztertzen, baina azaroaren bostean El Correon argitaratu zen albiste bat zeinaren arabera Bizkaia birziklatze gaitasuna hobetu duen 17 milioiko inbertsio baten ostean. Beraz uste dugu badela garaia metxeroak ere hor txertatzeko. Horrela, hobetzen jarraituko dugu. Zenbat izango diren, ez dakigu, ez da probarik egin, baina ezin dugu esan ezetz. Ez bada egin, ezetza badaukagu guazen baietzaren bila eta horrela arrasto sekzioa desagerrarazte bidean aurrera egingo dugu. Beste norbaitek? Ez? Beraz, bozketara pasatuko gara, mozioaren aldeko bozkak, Partido Popularra. Kontrakoak? Azuk alde ere bai. Orduan berriro egingo dugu bozketa, bale? Mozioaren aldeko bozkak, Partido Popularra eta Elkarrekin Podemos. Kontrakoak, ez daude, absentzioak, PSE Euskadiko Ezkerra, Eusko Alderdi Jeltzalea eta EH Bildukoak ditugu. Eta honez beste, 172. puntura pasatuko gineaketeke, Popular Rural taldearen mozioa Foru kalean arrapala mekanikoei buruzkoa. Zeinek defendatzen du, Andrade jauna? Gracias, señora alcaldesa. Rampas mecánicas... Eskerrik asko, alkate Andrea. Aurrekotan esan bezala Getxo Aldapa eta Malda handiko udalerria da, eta zalantzari gabe gure herritarrak zahartzen doaz. La calle Fueros existe un desnivel brutal que debe ser solucionado. Foru kalean desnivel izugarria dago, eta zalantzari gabe gure herritarrentzako desnivel hori gainditzen lagunduko dieten lau arrapala eraikitzea planteatu nahi dugu. Bereziki kale horretan daudelako epaitegiak, Aldundiko Ogasun Ordezkaritza, Alangoko Ambulatorio eta Udaltzaingoaren bulegoak. Aurrekontu egin bazen ere oraindik ez daukagu duela markada bat, baino lehenagotik eskatzen gabiltzan hiri autobusa ere. Hortaz, gure auzokideen erasotasunerako irtenbide bila ari gara. Horiek horrela, Popular Udaltaldeko kideok uste dugu oso beharrezkoa dela arrapala batzu jartzea gure auzokideen mugikortasuna albidetzeko eta aipatutako zerbitzu guztietarako irisgarritasuna bermatzeko. Azaldutako guztiagatik Popular Udaltaldeak honako erabaki proposamen hau aurkezten du. Lehenengoa, Foru kalean arrapala mekanikoa jartzeko izapideak az daitezela, eta bigarrenik mozio honen berri ematea udal komunikabidetan.
Bueno, mozioan bertan esaten den bezala zen, nahi duguna da hiri autobusa martxan jartzea, espero dugu, urte amaierarako martxan izatea, hurrengoaren hasieran, baina bien bitartean, Alderdi Popularretik esan beharra dugu denbora daramagula arranpa hauen instalazioa eskatzen uste dugulako, sistema oso egokia direlako, mugikortasuna bermatzeko. Eta gainera, horrela, kostua murriz daiteke. Kasu honetan, forukalen guztio dakigu, pendiente daukagun zerbait dela. Udaletik, hirigintzatik, epaitegiei eta beste hainbat egin baten zaie zerbitzua. Udaltzaingoari ere bai. Badirudi kontua konponduta dagoela, igogailu jarrita daudelako, baina oso ondo dago sistema funtzionatzen badu, baina betidanik izan dugu eskaera bezinal hori, ezta? Zerbait behar dugu, arranpa hauek edo zerbait gehiago behar dugu. Guk 4 tramo diseinatu ditugu, udal honek jarraitzen dituen joerei erantzunez, eta uste dugu gaur egindako proposamena, teknikariek egindakoena, ez dela bide publikoa inbaditzen, eta horrela, aparkaleko gainera eskina horretan ere ezin daiteke erabili, inasumibla da, eta horregatik gure proposamena prestatu eta aurkeztu dugu. Gainera, horrela ez da arriskoan jartzen mugikortasuna. Horregatik uste dugu oso mozio onuragarria dela, eta espero dugu gainerako alderdi politikoek kontsideratzea eta egoki diren izapideak egiteko eskatzea. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Beste norbaitek? Benito jauna. Eskerrik asko berriro ere. Bueno, Algortaren kasuan, desnibela daude eta badakigu oroar, aldapa horiek azken finean zaila direla nagusientzat, baina gurpildun aulki bat erabiltzen duenarentzat baita ere, edo ahortxo baten karroa edo erosketakoa sakatu behar duenarentzat, edo desgaitasunen bat duen norbaitentzat, ezta? Horregatik, egunero herri irisgarriago bat behar duten pertsonen abanikoa oso garrantzitsua da. Eta, desnibela salbatzea oso lan konplexua izan da beti, esan bezala, orografiagatik azken finean, ez da herri laua, hori badakigu guztiok. Hala eta guztiz ere, gure auzoetan irisgarritasuna hobetzeko bide honetan beti arazo bera aurkitzen dugu. Arrakala mekanikoen funtzionamendua getxon zein da, azken finean, hilabeteak, asteak, egon daitezke funtzionatu ezinik. Bide zabalen kasua da hori, esate baterako egia da, faio gehienak arrakaletan egoten direla, baina igogailuek ere, arazoak izaten dituzte. Zentzu honetan, aprobetxatu nahi dut aukera, kezkatu gintuen zerbait aipatzeko. Lurralde batzorden pasaden astean oso kezkatuta geratu ginen, izan ere, kontratu berri baten inguruan galdetu genuen, arranpa eta igogailuen mantentze kontratuaren inguruan, eta ikusi genuen mantentze lanak ez direla nahikoa esan ziguten, gainera, esleitu zaiola kontratua enpresa berari, eta horrez gain ez dela inongo aldaketarik txertatu baldintza horrietan. Zer esan nahi du horrek? Bizilagunak ez daude pozik mantentze lanekin, eta aurreko kontratuetan jasotakoa etzen nahikoa bermatzeko arranpa horiek ondo funtzionatzen zutela, eta lata guztiz ere udalak ez du kasurik egin, plegu berdina egin du, eta enpresa berdinari esleitu dio. Mozioaren funtzera bueltatuta ikuste dugu badaudela alderdiak, badaudela arrazoiak irisgarritasuna hobetzeko. Badakigu azken finean desnibel handia daukagula gure udalerrian, eta gainera kale horretan, foru kalean, aurreskola, eskola, epaitegia, Aldundiaren bulegoak eta bar daude. Udalaren bulegoak baita ere. Hala eta guztiz ere, instalazio lan bat egin aurretik, guk proposatuko genukena da
azterlan bat egitea, nolabait aztertzeko zein behar izan dauden mugikortasun arloan eremu horretan. Eta ikustea baita ere nola hobe daitekeen irisgarritasuna zein aukera dauden. Zuzenean rampa batzu jartzea proposatu gabe, beste inongo aukerak aztertu gabe. Egia esan, zentzu horretan ez gaude ados irisgarritasun zerbitzu bat proposatzeko moduarekin. Irisgarritasun hobekuntzak kasu honetan. Hau da, hau mozioa, golpe de mozion esaten dena egitea, kale honetan gauzak egiteko, beste urte batzuetan besteren bat proposatu dugu, eta gauza bera esan nezake gobernu taldearen partetik, ezta? Diot, 2008an proposamena Altube kalerako zelako, eta argumentatu zen baita ere, beharrezkoa izango litzatekela ondartzara doan jendearentzako, eta online honetan foru kalerako dator proposamena. Uste dugu eraginkorragoa litzatekela eta biztanleriarentzat askoz justuagoa gainara, udaletik irizpide batzuk aintzat hartzea, logikoa direnak, eta inpartziala direnak, desnibel horiek zuzentzeko, nortzu lirateken onuradunak, nori zuzentalegoken, edo zein zerbitzu publiko hartatuko lituzketen neurri hauek, irisgarritasuna bermatze aldera. Beraz, udalerri osoaren analizia egiten nahi dugu eta irisgarritasun plan bat ere egitea, bertan kokatuz, non jarri beharko lirateken nigogailuak, non rampak edo dena delakoa. Baina, batez ere, lehen esan bezala, guretzat funtseskoena da, rampa berria jarri aurretik, jada badaukagun zerbitzua hobetzea eta konponketa zerbitzua tartean, ezta? Zetako jarriko ditugu rampa berriak, gero hoiek ere, utxe egingo badute, horregaitik hasten dituko. Eskerrik asko. Gonzalo jauna. Arratsaldeon, alkaldesa. Alderdi Popularrak bere mozioan planteatu du arrakala mekanikoa jartzeko foru kalean mugikortasuna eta irisgarritasuna hobetzeko, zerbitzu publiko guztietara. Horrei dagokionez, egia da, guk udalak inbertsio handia egin dugula, 2025erako ekitaldirako ere inbertsio bat aurre ikusten dugu mugikortasuna hobetzeko, 2 milioi euro baino gehiago sari gara, eta inbertsio horrekin erakusten dugu gobernu taldeak eta alderdi sozialistak konpromiso argi hartu dugula irisgarritasuna hobetzeko, eta horrela jasota dago gainera legegintzaldi planean. Egin beharreko ekintzen tartean dator rampa mekanikoen hobekuntza. Eta beraz, Alderdi Popularraren planteamendu interesgarria bada ere, kontu hauek eskatzen dute plangintza bat egiteko aldez aurretik. Oso garrantzitsua den zerbait. Udalak pixkanaka hartatzen joan behar dau. Momentuz 2025ean 2 milioi euro baino gehiagoko inbertsio hori egingo dugu, irisgarritasunan, eta gero ikusiko dugu hori dena eginda gero zeintzuk izango diren urrengo pausoak. Horregatik guztiagatik abstenitu egingo gara. Eskerrik asko. Beste norbaitek gehiago. Bildusola jauna. Bai, egunon. EH Bildutik bat egiten dugu maila orokorrean mozio honek planteatzen duen arazoarekin. Gure herria nahiko aldapatsua da, Elkarrekin Podemosek esan bezala, eta horrek zailtasuna sortzen dizkie getxostar askori oinarrizko zerbitzuetara heltzeko mozioan azaltzen den bezala. Hori dela eta azken urteetan hainbat igogailu eta arrapala esarri dira gure udalerriko auzo ezberdinetan irisgarritasun hori hobetze aldera. Zoritxarrez, hemen hainbatetan salatu dugun bezala, orain arte jarri diren arrapala gehienak matxuratuta daude eta urtean esango genuke egun gehiagotan egoten direla zerbitzuz kanpo funtzionamenduan baino. Iruditzen zaigu bere bizikoa dela gaur egun ditugun arrapalen funtzionamendua hobetzea eta arrapalezari garela hori izan behar da lehentasuna. Gaur egun ditugunak funtzionatzea, hau da, behingoz martxan jartzea. Aldi berean, uste dugu badela garaia hor getxobuz famatu hori abiatzeko lehen baien. Akordio zabala dugu hemen horren inguruan eta uste dugu ezin dela gehiago atzeratu. Erdigunetik urrun bizi diren auzokideek oinarrizko zerbitzuetara heltzeko behar dute getxoko herribusa eta kasu honetan ere lehentasun kontua da. Udala eraginkorragoa izan behar da eta prozesua azkartu behar da. Aldi berean, auzotazia bezalako zerbitzuak ere aztertu daitezke, behar berezia dituzten auzokidentzat bereziki. EH Bildutik proposatu genuen osoko bilkura honetan, baina zoritxarrez ezen onartua izan.
Mozioa planteatzen duena da foru kalean arrapalak mekanikoa jartzea, baina mozioa berak ez zuen zehazten non jarriko ziren. Hala ere, ontsi lortu begiratzea non planteatzen diren arrapala horiek, eta ia esan bi gauza ikusten ditut horren inguruan. Lehenengoa, lehenesten duen aldeak malda gutxiago daukala eta aurre ikusten den distantzia, ia esan nahiko txikia dela. Izan liteke egokiagoa izatea bestaldean, baina Andradeak izan bezala bestaldean baditugu igogailuak eta igogailu horietaz baliatu gaitezke malda horiei aurre egiteko. Beraz, agian hor ez litzatek izango puntu beharrezkoena edo bai. Eta ikusten dugun bigarren arazoa lehenesten dela beti bezala Alderdi Popularrak aurkezten duen mozioetan bezala herri erdigunean ditugun berdeguneak suntzitzea edo hor ikusten den 3. arrapalan uste dut, parke erditik doa. Uste dugu horrelakoak ez dira egin behar. Hala ere, ulertzen dugu proposamen bat dela eta ulertzen dugu aztertu daitekela eta deno batera ikusi ezakegula horri irten bide bat ematea. Beraz, azaldutako guztiagatik abstenituko gara. Eskerrik asko, Andrea. Eskerrik asko, alkate Andrea, eta egun on guztioi, ongi etorri, Mustafa jauna. Getxo aitzindaria izan da bide publikoan elementu mekanikoak instalatzen, oztopo arkitektonikoak kentzeko eta oinezkoentzako ibilbide irisgarriak errazteko. Konpromiso horren adibide garbiak dira Ereaga eta Bidezabaleko bai igogailua eta arrapalak, baita Bilamonte, Aiboa, Alango eta Portu Zaharreko elementuak ere. Gainera, azpimarratu nahi dut, iaztik ezetasunaren auzoak ere baduela bere igogailua. Horrek erakusten du, irisgarritasun unibertsala etengabeko lehentasuna izan dela eta jarraitzen du izaten gobernu honentzat. Y precisamente por eso, Horregatik hain zuzen ere, aitzindariak izan garelako elementu horietako askok zerbitzuan daramatzate 20 urte inguru. Denbora honetan, 20 urte hauetan, bere funtzioa oso ondo bete dute. Baina, orain, eguneratu behar dira, berritu behar dira edo kasu batzuetan, erabat ordeztu behar dira. Horretarako, gobernu talde honek esfortzu eta baliabide asko bideratu ditu eta hori islatzen da aurkeztutako aurrekontuetan. 2 milioi euro inguru bideratuko direlako 4 arrapala ordezkatzeko Bidezabalen, modernizatzeko 9 arrapalak salzidun eta nabarmen hobetzeko Ereagako igogailua. Izan ere, hori komentatu eta azaldu izan da lurralde batzordeetan eta ezohiko aurrekontuen batzordean. Aurrekoaz gain, iragarri zen, ezarriko dela kontrol eta zaintza zerbitzua urrunetik 24 orduz egunean, eta horrek aukera emango du estaldura hobea eta erantzun arinagoa emateko matxurak egotekotan, eta liberean jarraitzen dugu lanean, edatzeko ibilbide irisgarri berriak, eta zentzu horretan ez dugu baztertzen antzeko elementuak instalatzea udalerriko beste puntu batzuetan, eta guztiz ere, ezarri aurretik horrelako azpiegiturak, kontuan hartuta inbertsio handia eskatzen dutela bere bizikoa da, kontu teknikoak aztertzea, besteak beste bideragarritasuna, funtzionalitatea eta herritarren eskaria. Horregatik hain zuzen ere, Alderdi Popularrak egindako proposamenari dagokionez, uste dugu beharrezkoa dela aurretiaz azterketa bat egitea bideragarritasuna eta justifikazioa aztertzeko erabakiak hartu aurretik. Horren bestez, abstenituko gara proposamen honetan. Azterlan zehea eduki arte eta jakiteko onartzen den edo baztertzen den horren ezarpena. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Beste norbait, Andrade jauna. Sí, agradecer a todos. Bai, eskerrik asko talde guztiei bere ekarpenengatik uste dut, ez dela erabat ukatzen gure proposamena. Proposamenak esaten duen bezala, izapideak egin nahi dira instalazioa aztertzeko. Ez dugu eskatzen berehala instalatzeko aurretiazko azterlanak egitea ondo iruditzen zaigu, ez da derrigorrezkoa berehala instalatzea gure arrapala ereduak. Gure teknikariek esaten dute, modurik onena edo bideragarriena dela, esaten den bezala,
vecinos sería por la zona... Onena dela, propuesto nosotros. guk proposatutako eremuan, baina izan daiteke beste alde batean, kalearen bestaldean, eta hori gure teknikariek proposatu dute. Bidezabaletik, Arrigunarako arrapalen kontu haiek ere proposatu zuten. Eta herritar askok erabiltzen dituzte arrapala horiek, eta oso ondo letorkieke arrapala hori maldan gora joateko, eta proiektu hori egin genuen guk ere bai Gernika parketik ona heltzeko. Ezen onartu, hori ere ez, baina printzipioz hau onartuko da, ez du inork ukatu, eta ni ados nago. Kristorako esfortzu ekonomikoa egin behar da igogailuak eta arrapalak hobetzeko, eta etengabe salatzen dugu egoera txarrean daudela, eta noski aurrekontu hauetan esfortzu ekonomiko handia egin behar da hori guztiak hobetzeko, elementuak hobetzeko, eta jarraitu behar dugu hobetzen arrapala gehiago instalatzen eta daudenak hobetzen. Beraz, eskerrik asko abstenitzeagatik eta ezukatzeagatik, eta espero dugu horrela aztertzea, eta zeo zer egitea proposamen honi dagokionez, mila esker. Norbait egilau? Ez, beraz, bozketara pasatuko gara, proposamenaren mozioaren aldeko bozkak, Partido Popularra, kontrakoak, ez daude, abstentzioak, Elkarrekin Podemos, EH Bildu, PS Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Eta honekin onda 73. puntura pasatuko ginateke, EH Bildu taldearen mozioa, zinema aretoa bermatzeari buruzkoa. Zeinek defendatuko du, Zelaia, Andrea, venga. Bai, eskerrik asko egun on guztioi. Gure udalerriko historian hainbat zine areto izan ditu Getxoko auzo ezberdinetan. Azkenak izten aretako Gran Zinema 2005 eta Algortako gure zinemak 1998 izan ziren, Getxo Antzokiarekin batera. Azken bi hamarkadetan zine komertzial areto bakarra geratu zaigu, Kirol Portukoan, baina hauek ere izteko arriskuan daude, eta Getxon ez ditzaiguke inolako zine areto komertzialik geratuko. Horrek gure herriko kultur eta aisialdi eskaintzan sor dezakeen hutsunearekin. Musikabarrien zineforuma eta umeentzako zinea eta Andres Isasiko zinekluba izango lirateke eskaintza bakarrak, baina ez genuke zinerik izango egunero eta ezingo genituzke estreinaldiak ikusi. Beste udalerri batzuetara joan beharko ginateke, merkatalgunetara kasu batzuetan, horrek dakarren kontsumo ohitura eta mugikortasun ereduarekin. Nabaria da, azken urteetan ikusleen kopurua behera egin duela zine aretoetan, eta horrek ere eragin zuzena izan duela aretoen itzieretan. Ikusintzunezko edukiez gozatzeko ohiturak ere aldatu dira, plataformen eraginez. Baina badira oraindik ere zine aretoen gozotasunaz eta kalitateaz gozatu nahi dutenak. Eta hainbat zine areto eraberritu egin dira ikusleak erakartzeko, aukera ezberdinak eskainiz. Zinema, historikoki, topaketarako, hausnarketarako eta gozamenerako espazioa izan da herrietan, gazteenetatik nagusienetara, eta ikusle fidelak ere baditu. Zineak desagertzeak galera handia ekar dezaioke gure herriaren bizitza komunitarioari eta kultur garapenari. Egoera horren aurrean, ikusita Kirol Portuko zine aretoak iztear egon daitezkela, premiazkoa da alternatiba bideragarria kontuan hartzea. Udalerriak ez desan galdu egunero zinea eskaintzen duen aretorik. Zinema komertzialeko areto berri bat irekitzeko azterketa egitea konponbide egokia litzateke behar hori betetzeko, kalitatezko proiekzioa bermatuz, ikusentzunezkoak pantaila handietan gozatzeko aukera egon dadin. Zine jaialdietako proiekzioak ere bertan egin ahalko lirateke, Zine Invisible, Mendifilm, Zinegoak. Zinema komertzialeko areto berri bat ireketzeak bermatuko luke herriko biztanleek zinema eskaintza askotarikoa eskuragarri izaten jarraitzea, baina egungo instalazioak itzi ondoren ere. Areto hori kalitatezko filmak modu irisgarrian proiektatzeko berrezkoa den teknologiak zornituta egongo litzateke, eta estreinaldien, autori zinemaren, aurrentzako zinemaren eta publiko desberdinen interesak asetzen dituzten beste genero batzuen programazioa irregularra izango luke. Helburu horrekin, udalak azterketa egingo luke ikusteko zein areto izan daitekeen egokiena aukera hori eskaini ahal izateko.
Musikebarri bera ere izan daiteke aukera egokia. Hasieran bertan zerbitzua ematea errekusten zen, proiektoreekin arazoak egon ziren, gero ideia baztertu zen, eta gaur egun ostegunero bakarrik proiektatzen da helduentzat, eta hilabete jakin batzuetan bakarrik gainera. Honegatik guztiagatik, honako mozio proposamena aurkezten diogu Getxoko osoko bilkurari. Getxoko udala konpromisoa hartzen du egunero zinea eskainiko duen zinema areto bat egokitzeko eta horretarako baliagarriak izan daitezkeen aukera ezberdinak aztertuko ditu. Defentsara pasako zara? Bai. Nik uste dut nahiko argi esaten dugula mozio honetan, baina berresteko eta puntualizatzeko kontu batzuk, getxonez, zinemaretoek beti izan dutela garrantzia handia gainera gure herriko kultura eta aisialdi eskaintzan. Zinemaretoak topaguneak izan dira belaunaldi ezberdinetarako, hausnarketa eta gozamenerako espazioak izan dira, eta gure komunitatearen bizitza sozial eta kulturalaren parte ezinbestekoa ere bai izan dira. Hala ere, azken urteetan, aretoen itzierak gero eta ohikoak izan dira, ez bakarrik hemen, beste lekuetan ere bai, eta orain, kirol portuko zine aretoa ere izteko arriskuan dago. Horrek etzon, zine komertziali gabe usteko arriskua dakar, gure herriko kultura eta aisialdi eskaintza utzunen abarmena sortuz. Zinemaretoen desagerpenak ez luke soilik aisialdi aukera bat galtzea suposatuko, baizik eta komunitatearen dinamika sozial eta kulturalaren galera bat ere suposatuko luke. Herritarrek beste udalerri batzutara jo beharko lukete filmak ikusteko, askotan merkatal guneetara izango liratekenak, edo esaten ari denak, leku askotan ikusten dugu joera hori, eta horrek bi arazo nagusi ditu. Batetik, kontsumoaren sustatzea, kultura esperientzia bat kontsumoarekin lotuz, eta bestetik mugikutasun ereduan. Autoaren erabilera areagotzea, karbono isurketak handitzen. Horregatik, uste dugu ezinbestekoa dela Getxon bertan zinemareto bat bermatzea, komunitatearen mugikortasun jasangarria, aisialdi kulturala eta bizitza soziala babesteko. Badakigu ikusintzunezkoen kontsumoaren ohiturak aldatu direla, baina uste dugu zinemak baduela oraindik bere lekua, bere publiko fidela. Euskadiko Zinemaretoen elkarteak 2023an Euskal Zinemen susperraldia areagotu zela aldarrikatu zuen ikusleen 34% hasi baitzen. Eta urte berean, iaz, beste elkarte batzuekin batera, ekoizle elkarteekin, gidoile elkarteekin, ikusentzunezko eta arte eszenikoen sektore emakun profesional elkartoekin, Getxo zinemakistearekin kezkatuta agertu ziren. Eta horrekin administrazioei eskatzen zioten neurriak hartzeko, zinemaretoak babesteko eta herritarrek pantaila handiko zinema esperientziaz gozatzen jarraitzeko aukera ematea. Musikebarri Zineforumaren edo Andres Isasiko zineklubaren eskaintza garrantzitsua bada ere, eta hori agerian da. Ez dira nahikoa egunero zinema ikusteko aukera emateko. Getxok, zinema areto komertzial baten beharra daukala uste dugu, non eskaintza egonkorra eta eguneratua bermatuko den, estreinaldiak, autore zinemak, haur zinemak, eta beste genero eta publiko guztiei zuzendutako programazioa eskaintuko duena. Horregatik, Getxoko udala konpromisoa hartu behar du, edo horrela uste dugu bentsat, eguneroko zinema eskaintza bermatzeko, eta horretarako alternatibak aztertzeko. Hau, herriko kultur eskaintza hobetu eta herritarrentzako aisialdi aukerak handituko lituzke. Eskerrik asko, Benito jauna. Bien, gracias nuevamente. Eskerrik asko berriro ere. Mozioan esaten den bezala, zoritxarrez, ikusi dugu, areto asko itxi direla, Getxon, gehiegi itxi dira. Eta, zinemareto bat izten den bakoitzean eta proiektorea itzaltzen den bakoitzean, merkataritza zentro handiei ematen diegu leku. Eta horrek noski,
ondorio negatibo asko eragiten ditu. Lehenik eta behin, mugikortasuna ez delako jasangarria, ez daudelako merkataritza gune horiek erdiguneetan, eta horrez gain, merkataritza jarduera uzten da eta gizarte jarduera geldiarazten da gure auzoetan eta gure kaleetan. Zinemara edo kulturara bideratutako espazio bat galtzea ez litzateke albiste izan beharko, baina getxo titularretara heldu da beste kultura espazio bat galdu delako. Gurea eta Gran Zinema edo Getxontzokia itxi dira azkenengo urteotan, eta Kirol Portuko zinemak ixtearekin albistegietara itzuli da Getxo. Helburua da, Getxoko Kirol Portua turistifikatutako espazioa izatea kruzeristentzat eta jate pribatu handientzat, eta ikusiko dugu hori zertan geratzen den etorkizunean, baina bien bitartean, albistea da, itziko direla zinemak, Kirol Portuko zinemak noski, eta hori argitaratu zen duela gutxi. Albistearen ostean, urriko batzordean horri buruz galdetu genuen, eta udalak zeo zer egin lezakeen edo ez. Erantzunaren arabera, ematen du, aukerarik egotekotan, ez dagoela asmorik ez ere egiteko. Kirol Portuko zinemak ixtera doaz, noski itxi beharko dute, zinema horiek, eta Euskal Herria Bilduk aurkezten duen proposamena gure ustez kontuan hartu beharrekoa da, aintzat hartu behar dugu. Izan ere, ez da enpresa bat itziko, besterik gabe, ez. Aukera bat galduko da kultura kontsumitzeko, eta guretzat garrantzitsua da, bai udalonek, bai beste erakunde batzuek bermatzea getxostarren kultura eskubideak ekintzak garatuz aurrera egin alizateko bide honetatik ala eta guztiz ere, eta akordio proposamenari erreparatuz, ez dugu argi esandako gauza bat, eta horrek eramaten gaitu zalantzak eukitzera. Kultura espazio baten funtzioa musike barri udal espazio bat da, kultura espazio bat da, eta Andres Isasi ere izan daiteke horrelako espazio bat. Esan ziguten, printzipioz, Andres Isasik proiekziorako ekipamendu profesionala izango duela. Itzeman zen bezala duela urte asko ez dakigu, kultura udal espazioaren funtzioa izan behar denik zine komertziala eskaintzea, produkzio handiak eskaintzea. Izan ere, Getxo Zinemak horiek eskaintzen ditu. Eta gure taldean nahiago genuke eskaintza zabaltzea eta egungo zinema eskaintza zabaltzea, baina gehiago bideratzeko beste helako proiekzio batzuetara zinema independentea sustatzea gustatuko litzaiguke edo euskarazko zinemak eskaintza gustatuko litzaidake. Bestelako filmak proiektatzea gustatuko litzaiguke eta proiekzioak lotuta egotea beste ekitaldi batzuekin, zineforumarekin lotuta egotea gustatuko litzaiguke adibidez. Hau da, eskaintza zabaldu nahiko genuke eta ez genuke nahi hainbeste bideratzea zinema komertzialera edo produkzio handietara. Hori guztiak aurki ditzakegulako azalera handietako zinematara. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Giramo Andrea. Eskerrik asko, alkate Andrea. Compartimos con EH Bildu. Ados gaude EH Bildurekin begibistakoa da, ikusleen kopurua murriztu dela aretoetan. Izan ere, ikusentzunezko edukien ohiturak edo edukiak kontsumitzeko ohiturak aldatu dira, baina harrigarria da mozio honen bidez EH Bilduk eskatzea beste areto bat irekitzea, zinema komertzialeko beste bat irekitzea, produktora handiak sustatzeko Disney, Fox, Paramount, besteak beste sustatzeko, eta hori lotuta dago ekimen pribatuarekin, horregatik da harrigarria. Hala, ikusentzunezko edukia kontsumitzeko joerak eta ohiturak asko aldatu dira, eta lehentasun handia ematen zaie plataforma digitalei. Horregatik udal funtsak erabiltzea horrelako proiektu baterako ez dator bat benetako premiekin. Gainera, momentuz Kirol Portuan badago zinema komertzialeko areto bat. Bestalde, ez gaude bat ere ados esandakoarekin, ez dugu uste udalak zinema komertziala defendatu behar duenik. Guztiz kontrakoa, udalaren apustua beste zentzu batean egin behar da. Hala, ikusentzunezko eduki desberdinak sustatu nahi ditugu, balioak sustatzen dituztenak, eraldaketa sozialerako tresna direnak, eta hori egiten dugu. Hain zuzen ere, zinegoaken bidez,
Zine Invisibleren bidez, Andres Isasiko Zine Klubaren bidez, edo antolatzen ditugun zineforum desberdinen bitartez. Hori egiten dugu, urteko ongi etorri errefusiatuak zinema zikloarekin besteak beste. Eta ekimen horiek, kalitatezko ikusentzunezko edukiak sustatu ez ezik, eraldaketa sozialerako balioak ere sustatzen dituzte. Hausnarketa eta kritika bultzatuz eta gainera programazioa alternatiboa eta konprometitua sustatzen dugu. Tokiko panorama aberastuz eta kontsumo komertzialetik aldenduz beti. Gure udalerrian, espazio kultural egokia daukagu, musike barri. Eta Bilduk eskatzen duen eredua existitzen da eta zalatzarik gabe, azter genitzake bestelako eduki batzuk eskaintzeko aukerak edo beste jaialdi batzuk antolatzeko aukerak. Hala eta guztiz ere, esan bezala, ez gaude ados egunero zinema komertziala eskaintzearekin. Ikuspegi kulturala desbideratuko litzatekeelako beste kontu batera, eta horregatik guztiagatik ez dugu alde bozkatuko, mila esker. Eskerrik asko. Beste norbaitek, Elorza jauna. Buenos días. Egun on guztioi eta eskerrik asko Alkate Andrea. Lehenik eta behin, zan beharra dago, betiko zinemaren onurekin ados gaudela. Betiko zinemaren balioak aipatu dituzue, eta bai, ados gaude. Baina egungo egoeran zentratu behar gara. Ezin dugu ahaztu oraingo errealitatea, eta laburbilduz esango dut, streaming bidez estrainaldi gehiago egiten direla. Eta plataformen hileko kuota ez da heltzen zinemetarako sarreraren eren batera. Eta gero eta errazagoa da sistema oso onak edukitzea etxeetan, eta zinemen antzeko sistemak eduki ditzakegu etxeetan. Eta azkenik, gailuek eramangarritasunak aukera ematen digu, filmak nahi dugunean, nahi dugun bezala, eta nahi dugun lekuetan ikusteko. Eta horrek ez du esan nahi, zinema konbentziala mantendu behar ez dugunik. Eta kudeatzaile sozial bezala, ereduak sustatu behar ditugu zinema konbentziala salbatzeko. Izan ere, ekimen pribatutik ezinezkoa da zinema mantentzea. Errealitatea begibistakoa da, gero eta zinema areto gehiago izten dira. Zuen mozioa oso ongilea izan da gobernu taldearekin. Hala, antzokia eraikitzea erabaki zenean, iragarri zen zinema komertziala emango zela, eta iragarkia egin zen 19an. El Correon argitaratu zen. Zehazki da gainera ekipamendu berezia jarri zen musike barrin zinema komertziala eskaintzeko eta horrek gastu asko eragin zizkion udalari. Eta disiplina espediente bat abiarazi zen. Baina musike barriko zinema ekipamendua ez da erabiltzen eta instalazio asko dago, baina erabilera gutxi eta batzordetan ikusi ahal izan genuen zagertatzen den jatetzearekin. Eta bitxia bada ere, 2020ko abenduan, gobernu taldeak erabaki zuen zinema komertziala ez eskaintzea Antzokian. Eta Uriarte Andereak esan zigun, zinema komertzialak eragozpenak eragiten zituela, baita zailtasunak ere, eta kultur arloak ez zituela horiek onartu nahi. Eta horrela, alde batera utzi zuen guretzat zinema konbentzionala edo tradizionala izan daitekeena. Naiz eta 19an beste zeozer iragarri zuten. Eta nire kideak esan duen bezala berriro ere utzikeria eta abandonuak gobernu taldearen aldetik. Bestalde, itziko dira kirol portuko zinemak, naiz eta zailtasun asko dituzten. Emakidadun berria obra egiten hasten denean, iztear egongo dira eta bereziki aipatu behar da, guk proposatu genuela zinema horik mantentzea eta emakidadun bati ez ematea proposatu genuela. Hala, guk proposatutakoa egin izan balitz, aukera egongo litzateke bestelako zinema eskaintzeko, baina ez da hor geratzen. Lizitazioaren esparruan eta baldintzetan ez zen inoiz aipatu espazio bat bermatu beharra zinema eskaintzeko, eta ez zineten izan hain belingeranteak orduan, eta abstentzio izan zen zuen bozka, naiz eta guk uko egin genion esplotazio horri. Guk uste genuen udalak esplotatu behar zuela, esplotazio irizpide desberdinekin. Erraste aldera zinema mantentzea. Eta horrez gain, ez zenuten lizitazio betekizun bezala eskatu zinema espazio bat bermatzea. Beraz, konsekuenteak izatea eskatuko genizuek, eta mezu hau ekartzea ez da zentzuduna, eta horrek ez du zentzurik zuen ibilbidearekin. Kezkatuta gaude, noski, eta ez zaigu gustatzen betiko zinema desagertzea, eta gobernu taldea berrikusi beharko luke bere politika musika barriko zinemari buruz, zuen konpromisoa izan zen gobernu taldearena, eta berrartu beharko zenukete. Ez esan,
zinema proiektatzeko ekipamendua, zarkituta dagoenik, edo zinema komertzialarekin lotuta dagoenik. Zineforum edo zinekluba da, labur bilduz, bitartekoak daude, antzokia dago, baina borondatea falta da. Eta mozioari erreparatuz, asterituko gara. Ez delako oso handizalea. Orain, eskatu beharra dago konpromisoak bete arrasteko, eta fortuna hori errentagarria izatea eskatu behar dugu, eta beste erabili beharko litzateke zinema bermatzeko. Eta ezin gara perfiletik jarri, zuek egin duzuen bezala, eta orain ez zuritu zuen kontzientzia mozioak aurkeztuz. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Uriarte Andrea. Bai, eskerrik asko Alkate Andrea, eta egun ondan hori barrez be. Lehenik eta behin esango urako nuke, que realmente me ha sorprendido el origen de Castellano. Benetan, harrituta geratu naiz, mozio hau nok ikusi duena ikusita. EH Bildu, zinemagintza komertziala eskatzen, baliabide publikoekin Walt Disney Company eta antzekoen filmen erosketa finantzatzeko. Hoiek barne hartzen ditu, esan bezala, Disney Store, Walt Disney Animation Studios, Disney Plus, Disney On Ice, FX, Marvel, Disney Pixar, National Geographic eta bar luze bat. Burtsan 200.000 milioi euroko balioa du. Disneyek BBVA baino lau gehiago balio du berez. Edo Fox Corporation bezalako korporazioa, Fox News Media, Fox Sports, Fox Entertainment, Fox Television Stations eta Tubi Media Group. Burtsan 20.000 milioi eurotik gorako balioarekin. Edo Warner Bros. Warner familiako batzuk aipatzarren Max, HBO, Warner Bros. Discovery, TNT, CNN, Warner Bros. TV Group, Warner Bros. Pictures, Eurosport, Cartoon Network, D-Max, Boeing, CNN eta bar. Burtsan AT&T konpainiaren barruan 160.000 milioi euroko balioa dauka. Hirurak batuta, korporazioek guztira 380.000 milioi euroko balioa dute. Orain gura postua baliabide publikoekaz zein dan esango dutzuet. Kezkatik eta arduratik herri erakunde garen heinean gure apustua izango da espazioa eta bizibilitatea ematea zirkuitu eta ekoizpen independenteen sorkuntzari. Zirkuitu komertzialetan sartu ezin direnean. Aurrekontu eta baliabide mugatua dituztenean, baita tokiko eta Euskal Herriko ekoizpenei ere, eta horretarako getxo hainbat programa ditugu. Zinemagintzako lan hoe publikoari modu desberdin batean eramateko. Aurkezpenarekin eta osteko hitzaldiarekin, eztabaidarekin, eta apustu honengatik izango ez balitz, ez lirateke ekoizpen hauek ekarriko. Aipatu dituzue guztiak, berez naiz betiro sartuko zinema barri, zineklub, zinema txiki eta Andres Isasiko aur zinemagintzaren kasuan, baina datu bezala esango dizuet. 103 film esleitu dira 2024 honetan, eta kulturetxeak kudeatu ditu orain aipatu ditudan programetan. Ziklo berezi ez gain. 25 urtetik gora edizioak egiten eta ekainean gainera La Noche Más Corta gauri laburrena ospatu genuen. Hala film laburrik txalotuenak eman genituen. Batez ere Euskal Herrikoak eta tokikoak. Urria azaroan Getxo Express jaialdia egin genuen. Film labur expressen jaialdi bat. Baina aitatzen dozu esan Cine Invisible festivala Getxon musikebarrin egiten da. Aurten hain zuzen be, urriaren 12an izan da. Dame un minuto de festivala Getxon egiten da. Musikebarrin martxoaren 15ean izan da. Surfing Festival be Getxon musikebarrin izan zen otsailaren 28an eta 29an. Dokumental zikloak ere badaukaguz. Arazoa bizitza komunitarioa bada, ekitaldi batera joateak daukan sozializazio kutsua bada arazoa, ezin ahaztu Getxoko kulturretxea bakarrik, gainontzekoak egiten daben aitatu barik, eta aitatutako 103 aukera horrek eta gainontzeko arlo guztiak esparrokoak egindakoak, 280 aukera baino gehiago emoten dauzala urtero horretarako. Y en esas 280 oportunidades adicionales en castellano, eta 280 horiek 203ak hainbat festival sartzen dira. Kontzertuak, antzeslanak, emanaldiak, irakurketa tarteak, lektura dramatizatuak eta bat. Beraz, egunero sozializazio aukerak izaten ditugu.
kultur ekitaldi baten aurretik, iraun bitartean eta ostan. Horregaitik, herri administrazio modura baliabide publikoen kudeaketan kezka daukagu eta gainera, arte disiplina desberdinak sustatu behar ditugu zirkuito alternatiboetan eta tokiko ekoizpeni lehentasuna emanez. Eta horregaitik uste dugu apustu finkoa egin behar dugula, eta erakutsi behar dugula industria zinematografiko komertzialak ekimen pribatuaren baitan duela tokia. Eta egunero musike barrin zinemagintza komertziala egitaz ari bagara, esan, zer mugituko dugu? Ameriketako estatu batuetako erraldoi hori jaten emateko. Zer mugituko dugu? Getxostarrentzako musika eskolak kendu? Arte eszenikoen residentziak kendu? Amateurzen profesionalen antzeslana, kontzertuak, entxeguak, hiritarrentzako pase irekiak, eskolentzako zer kenduko dugu? Herriko eta inguruko kulturarentzat. Kentzea? Estatu batuetako produkzioak sartzeko? Uriarte Anderea, denbora. Eskerrik asko. Beste norbaitek? Bai, Zelai Anderea. Bai, bueno, ez dakit oso ondo nondik hasi. Igual, bueno, argi dago plataformek ez, beste agenta bat direla, baina, bueno, ez dira, ez, batera ezinak elkarbizi daitezke, elkarbizi izan diren bezala beste ekimen asko, ez? Baina, ez, uste dut danak ados gaudela, zinemaretoetara joateak dauzkan edo eskaintzen dion ongizate horren inguruan ez, pertsonei eskaintzen dion ongizate horren inguruan ez. Horren beste gauza ditu erantzuteko, ez dakit, askotan gertatzen zaite osoko bilkura honetan, ez zaidala ondo ulertzen, mozioan bertan argi esaten dugu, zineareto batzu ja eraberritu direla, aukera ezberdinak ematen dituztela, eta guk planteatzen dugu ere bai, aukera ezberdinak eta emanaldi ezberdinak, estrenaldi ezberdinak, jaialdi ezberdinak, hor sartzen dira ere bai, zine independientea, zinemareto askok jada egiten duten bezala, eta, de hecho, adibide bezala, hemen bota da, badago zela, beste udalerri batzuetara joatea. Ez dugu nahi, merkatalgune batera joatea, baina bai beste udalerri batera. Eta hor jartzen da adibidez, Alondiga, adibidez, bueno, jarriko dut nik Alondiga, adibidez, zala, eraikin publiko baten, zine komertziala barneatuta daukana, ez? Euskarazko filmak ere existitzen dira, zine komertzial horretan, eta estreinaldiak, euskarazko film horien estreinaldiak ikusi ahal izateko, olako espazioetara joan beharko gara, hemendik aurrera kirolportua izten dutenean. Bai merkatalgune batera, edo beste udalerri batera, eta gilduta naiz pizkat harrituta, ez da bakarrik guk proposatzen dugula musika barrin aukera bezala, udal gobernuak ere aukera bezala aipatu zuenean, eta ere gehiago, Getxoko antzokiak ere proposatzen eta egituen zuen bezala, egiten zuen nenean, askoz gutxi gehiago esaterik, badago eskaintza argi gelditu zaigu, ez dakigu oso ongi musike barriko zine komertziala edo zinea eskaintzeko aukeran, ze aukera zeuden, argi dago, aipatutako zerrenda amaigabe horretan askorekin ados egongo garela seguro, baina imaginatzen dut hor proiektu bat egongo zala, hor aukera batzuk egongo zirela, eta ez dut horren arraro ikusten proiektu edo aukera horiek berriro berreskuratzea, bere garaian ideia ona baldin basan. Denbora. Eskerrik asko. Beste norbaitek hitza? Ez, beraz, bozketara pasatuko ginateke. Mozioaren aldeko bozkak, Bildukoa daukagu, kontrakoak, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea, abstentzioak, Alderdi Popularra eta Elkarrekin Podemos. Eta honekin batera 174. puntura pasatuko ginateke Bildu taldearen mozioa hirigintza arloan kontu ikuskaritza bat egiteari buruzkoa.
Zeinek defendatzen du Rodríguez jauna? Lehengo azalpen bat, kontu ikuskaritza aipatzen da, baina auditoritza da aipatu nahi dana, ez da kontu ikuskaritza eskartzen. Barkatu? Kontu ikuskaritza aipatzen da, itzulpen zuzena egindarako, baina auditoretza zari garela, ez kontu ikuskaritza. Auditoritza, ez? Hori da. Hirigintza arloan herritar guztien ahotan dago, eta ez zain zuzen ere ondo funtzionatzen duelako. Hainbat elkargo profesionalek eta era guztietako erabiltzaileek bat egiten dute kudeaketa hobetu behar dela arloak dituen atzerapen eta problemen aurrean. Gainera, ondorio nabarmenak baitituzte herritarren lanean eta jakina herriaren aurrerapenean. Getxo Bizkaia osoan ezaguna da, gurean hirigintzan lizentzia eta baimena lortzea oztopoz beteriko prozesu luzea delako, luzeegia, batzuetan urtea gainditzen duena. Oposizioak oroar eta udaltalde honek bereziki behin eta berriz erakutsi du bere kezka arloaren egoeraren inguruan. Izan ere, arlo honen kudeaketak eta funtzionamenduak atzerapena du espedienten tramitazioan eta gainera espediente horiek funtsezkoak dira gure herriaren garapenerako. Indarrean dagoen hirigintza lizentziei eta komunikatutako egintzei buruzko udal ordenantza ez da betetzen ari. Izan ere, ohikoa da gure herrian indarrean dagoen ordenantzak finkatzen dituen 3 hilabeteak baina askoz ere epe luzeagoak itxaron behar izatea. Azken gertakariek erakutsi dute prozedurak ez daudela argi. Lehentasunak ez direla behar bezala ezartzen, kudeak eta hobetzeko adierazle egokiak ez daudela edota daturik ez direla aintzat hartzen. Horregatik guztiagatik ezinbestekoa da arazoaren arrazoiak identifikatzea, izan daitezken konponbideak aztertzeko eta akatzak ezabatzeko. Gure herria dinamitzatzeko eta behar bezala aurrera egiten dela kontrolatzeko, gai izango den hirigintza zuzendaritza bat merezi du Getxok. Hau guztiagatik honako mozio proposamena aurkezten diogu Getxok osoko bilkurari. Getxoko udalak hirigintza arloaren egoera, prozedurak, beharrak, bitartekoak eta eraginkortasun falta aztertuko duen auditoria bat enkargatuko du. Bidea zuzentzeko eta eraginkortasuna ezartzeko asmoarekin. Egokia ikusten da auditoria lana, kanpoko enpresa batek egitea, kanpoko ikuspuntu baten egon daitezken akatzak errezago ikus dezakelako eta bestalde orain arte ikusi ez diren irtenbideak plazaratu ditzakelako. Ondoren, kontu auditoritza horren emaitza ikusita beharrezko neurriak hartzeko konpromesua eskatzen dio osoko bilkura honek udal gobernu honi. Gure ustez, mozioaren asmoa argi dago eta asmoaren inguruko susmoak entzeko berriro esango du zein den asmoa. Gu nahi dugu hirigintza disiplina zailak funtzionamendu egokia izan dezan eta horretarako uste dugu ondo aztertu egin behar dela, zein den egoera, zer gertatzen da arlo horretan, eta zergaitik gertatzen da bertan, edo horren inguruan gertatzen diren gauzak, ez da. Azken finean, hirigintza disiplina zailak hartzen dituen erabakiak herritarrengan intziditzen dute zuzenean, baina baita ere gure herriko ekonomian. Mozioan aipatzen da, nahiko aipatua izaten dela enpresen artean, Getxon lizentzia bat eskatzea edo Getxon lizentzia bat lortzea zeharo zaila dela. Batzuek esaten dute Euskal Herriko zailenarik, eta hau esaten dutenek Euskal Herrian zeharrari dira lizentzia eske. Aurreko agintaldian hasieran hirigintza disiplinaren egoera aztertu eta hobetuko zela azaltzen diguten, eta 6 urte ostean aztertu duzuena izan da obra txikien lizentzia edo aurreko komunikazio besterik behar ez duten lizentzia, baina galdera da zer gertatzen da obra potoloekin. Hor lizentziak lortzea oso prozesu luzea da. Duela gutxi, komunitate batek esaten zigun beraiek 2 urte luze igaru zuten lizentzia lortzeko. 2 urte luze horietan ze gertatu zen? 2 urte luze horietan arauak aldatu ziren, 2 urte luze horietan beraiek zeukaten aurrekontua etzen baliogarria, eta 2 urte luze horietan materialek ere nabarmen igo zuten. Beraz, udalaren atzerapen batek herriko komunitate batengan izan du eragina, baina galdera da nork ordainduko du hori. Igogailua jartzeko ere, nahiko pazientzia landu behar da udaletxe honetan. Ospe hori, ez dio inori ez ustean harrapatzen. Baina ez hori bakarrik, baita ere ikusten dugu gero behar ikusi behar diren gauzak ez direla ikusten. Herri-herrian 8 hilabetez lizentziarik gabe dago obra bat,
zulo handi batekin, etxe bat babestua eraizten duena eta ez da inor enteratzen. Herri erdian beilatoki batek egiten ditu inolako baimenik gabeko obrak eta ez da inor enteratzen. Eta horrela segi gaitezke luze eta luze. Hori bai, gero, 2 zentimetroengatik ematen dira 5 edo 6 txosten eta eragiten zaie auzotarrei kontratatzeko arkitekto bat o abokatu bat 2 zentimetroengatik. Hor hilabeteak ematen dira espedienteekin. Zer esan nahi du horrek gure ikuspuntutik? Hor zerbait falta dela. Eta lehentasunak ezartzerakoan zerbait falta dela. Edo agian antolaketan zerbait falta dela. Orduan, ematen duen arren egia da mozioa kritikatik abiatzen dela, baina mozioaren helburua ez da kritika egitea, egoera horrela da, eta argi dago, edo denok ikusten dugu gure ustez egoera ez dela ona. Agian behar dugu kanpoko begirada batek esaten diguna egoera hori zergaitik izan daitekeen. Nolakoa dagoen antolaketa eta nola dago irigintza disiplina arloaren zen bitarteko dauzkan nahikoa diren, edo agian bitartekoan nahikoa diren, baina antolaketa txarraren eraginez horrela funtzionatzen dute. Beraz, eskatuko genizueke, ez dakit posible izango den, baina eskatuko genizueke mozioa begionez hartzea, honen borondatea da irigintza disiplinaren egoera konpontzea, aztertzea, eta ikusten dugunez 6 urteren ostean, oraindik konpondu ez danez, agian kanpoko begirada batek lagunduko digu horretan. Eskerrik asko. Benito jauna. Sí, gracias, señora alcaldesa. Bien, cualquier propuesta que implique la... Eskerrik asko, alkate Andrea. Bueno, Getxoko baliabide publikoak hobetzea eskatzen duen mozio oro ongietorri esan beharko litzateke. Mozioak dioen bezalaxe, egia da, hirigintza arloak denbora luzeegia daramala bizilagunen ahotan. Eta ez diot hirurak baten azken eraizteagatik. Bizilagunek eta enpresek esaten dute oso motel doazela prozedura guztiak. Eta horri gehitu behar diogu, kasu mediatikoren bat edo beste. Eta hemen ez nahi luzetuko guztiok ezagutzen ditugulako. Lehenengo egunetik eskatu izan dugu arlo honen funtzionamendua gain begiratzeko. Jada ez da bakarrik bizilagunek esaten digutena, baizik eta batzordetan ikusten duguna. Hobe daiteke arlo honen funtzionamendua. Askotan eskatu izan dugu, sinadurak batu izan ditugu EH Bildurekin batera, ezoiko batzorde bat sortzeko, kontu hau aztertze aldera. Eta egia da, horrer gain hirura bat eraikinaren eraistea kasua ere badaukagula. Eta askotan oztopoak aurkitu ditugu, ezta? Gobernu taldearen partetik. Bere aldetik ezer ez egiteko. Hau argitzaldera. Beraz, zalantza ditugu hirigintza arloaren funtzionamenduaren inguruan. Izan ere, ezoiko batzorde horren arira alde batetik eskaini zitzaizkigun informazio aukerak, arloko langileen ingurukoak, eta kasu batzuetan erakutsi ziguten informazio falta handia dagoela garrantzitsuak izan behar litezkeen kasuen inguruan. Eta esan genuen ez dela posible jakitea zein momentutan dagoen udal kustodia eskaerapean dauden eraikinak. Hau da, zein zaintza edo kustodia egiten ari gara arlotik ez badakigu momentu honetan zein zaintza lan egiten ari den. Jakin ere ez badakigu. Beraz, ezoiko batzorde horren bitartez espero dugu hau konpondu alizatea, baina traba handia jarri ziren. Eta ezinezkoa izan zen azkenean lan hori egita. Horregatik da mozioa horren interesgarria proposatzen delako kanporagile batek egita lan hau. Gainerako alderdi politikoek
Alderdi sozialistak, behintzat oso gutxi esan du honen inguruan, eta aurreko hilabetean aurkeztutako mozioa zaratago, okerrez banago, akordio proposamen bat bihurtzea onartu zuten, eseko batzordea osortzeko, baina gero prentsan paripea egin eta listo. Aurrekontuen negoziaziorako esate baterako, ez dakigu nola egiten ari diren ez badira gai, lehentasun modura mai gainean jartzeko gai ez badira ere. Mozio proposamen honen alde egingo dugu nire udaltaldetik, uste dugulako ezinbestekoa dela gure erakundak ondo funtzionatzeko, eta uste dugulako beharri izana dela gure bizilagunentzat. Eta kanpo auditoretza batek lagun badezakete arloa hobetzen, aurrera. Gainera uste dugu horrela irizpide objektibo bat egon daitekela, kanpokoa, eta lagungarri izan daitekela irigintzarloak bere lana hobeto egiteko. Ziurreni detektatuta egongo da da, baina politikoki, eskaera asko ezin dira behar bezala hartatu, eta horregatik uste dugu, hain zuzen ere, erantzun bat egon behar dela auditoretza hau posible izateko, eta martxan jartzeko. Eskerrik asko, Díaz Andrea. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Osoko bilkura, eztabaida izan dugu, eta oso garrantzitsua da kontu hau eta hitz egitea, baina zorroztasunez. Alderdi sozialistatik lehenik eta behin azpimarratu nahi dugu oso garrantzitsua dela arlo honetan egiten den lana. Badakizue, guztiok dakigu denbora luzea daramagula, normala baino lan gehiago eginez, eta horrez gain, plan orokorraren berrikuspen prozesuan gaude sartuta, ezinbestekoa da gure udalerriarentzat, eta badakigu espektatiba batzuk eta itxaropen batzuk dituela herritar orok. Baina ez gauzak ez ditugu honela egin behar. Ez da zalantzan jarri behar arlo honetako langilek egindako lana, beraien profesionaltasuna ezin da zalantzan jarri. Eta edozein aldaketa egiteko aitorpena eta errespetua baliatu behar dira lehenbizi. Eta ez diogu aldaketarik egin behar ez denik, hain zuzen ere horretan ari garelako. Eta oso garrantzitsua da gogoraraztea baitaren neurri handiak hartu direla tramiteak azkartzeko. Bere garaian, oraindik ez dakit, noiz, baina araudiaren aldaketa bat onetsi genuen nolabait lizentzia batzuk aldatzeko aldez aurreko jakinarazpenengatik eta horrela simplifikatu egin dira zenbait prozesu. Neurrio hau eta beste batzuekin batera, gainera, erakusten da gobernu talde honek baduela borondatea hirigintzako prozesuak erabiltzeko. Eta esan duzue kezkatuta zaudetela hala da. Gu ere bai, eta gainera eraldaketa digitalaren prozesua martxan da. Eta esperantza asko ditugu prozesu honetan. Zentzu honetan aurrera egiteak lagunduko digu prozedura administratiboen kudeaketa hobetzen, gardenagoak eta eraginkorragoak izateko hori baita behar duguna. Eta gobernuko alderdi modura erabat fidatzen gara arloetatik egindako lanean. Eraldaketa hau errealitate bihurtzeko. Horregatik guztiagatik, uste baldin badugu ere ezinbestekoa dela lan egiten jarraitza hirigintza arloaren funtzionamendua hobetze aldera, izapidetze lanak azkartzeko, uste dugu jada neurriak hartzen ari garela gobernu taldetik neurri zehatzak eta norabide honean goazela. Bukatzeko gu talde teknikoaz fidatzen gara hartutako neurrietaz eta lanean jarraituko dugu, kudeaketa eraginkorragoa eskaintzeko behar dugulako, eta ez dugu uste auditoretza batek, kanpo auditoretza batek ezer hobetuko duenik, eta horregatik guztiagatik kontrako boto emango dugu. Eskerrik asko. Andrea jauna. Eskerrik asko alkate Andrea, lehenik eta behin. Que me parece correcta la derivación que siempre lleva el equipo gobierno hacia los técnicos. Ondo iruditzen zait. Zuek defendatzea gure langileria, politikariak esatzen garenean funtzionamenduaz. Baina ez duzue
esan behar, konfiantza falta dugunik teknikariengan. En cuanto al objeto de la moción, desde luego... Eta mozioaren helburuari dagokionez, Falta de conexión, una falta de funcionamiento, una falta de... konexio eta funtzionamendu falta bat dago, hori egia da. de urbanismo, ¿no? Está claro que la policía local tuvo que autorizar Egia da, camiones de gran tonelaje para entrar y salir... tonelaje handiko makinaria erosi behar izan dugula, pilo bat kontratu potolo egon direla tartean. Por una rotura en la tubería, cortó el agua y no avisó urbanismo, o sí, no lo sabemos, todavía no nos hacía... Eta, bueno, gauza da, ez dakigula, gauza asko ez dakigula, inok esun inspekzionatu ere mua, obretan zehar, zerbaitek, faiatu zuela, hori denok dakigu. Eta, zentzu horretan, prozesu judizial bat dago irekita, eta ikusiko dugu zer gertatzen den, zerbait gertatzen den. Desidia, akatsa, zer izan zen. Hirurak baten kasuan, laster jakingo dugu. Eta deskontrola erabatekoa da, gogorarazi behar diegu guztiei alderdi politiko hau izan zen, EH Bilduren eta Elkarrekin Podemosen eskaera gora bera zenbat ardatzen zen lizentzia ematen eta bar, horretaz kesatzen direlako bizilagunak eta mozionetan aipatzen da gainera. Alderdi hau izan zen bakarra batzorde horretan txosten bat aurkeztu zuen bakarra. Hori bezalako lizentziak emateko 2 urte behar ziren, eta, kasu batean 4 hilabetekoa izan zen, beraz zerbait ez da gondo eta konpondu behar da. Inork ez digu azalduko, Benito jauna, alderdi popularrari nola egin behar dugun politika. Urte asko daramatzagu politikan, eta badakigu nola kudeatu behar ditugun gauzak, nola zuzendu. Eta horren isla dira emaitza politikoak. Baina argi dagoena da urte asko daramatzagula, 2019an udaltalde honek salatu zuen arazo larria zeudela hirigintza arloan udal honetan. Eta zulo beltza deitzen diogu beti espedientea sartzen ditugulako eta ez dakigulako noiz aterako diren. Eta bizilagunak asko kesatzen dira horren inguruan. 2019an guk prentzaurreko bat eskaini genuen, eta ez bakarrik zulo beltz horretan egindako atzerapenengatik, baizik eta krisi handia egon zelako udal honetan. Portu Zaharren etxe bat eraiki zelako, beste bat eraiki zelako, eta eraiki zenean bertako bizilaguna konturatu ziren, eraiki berri zen etxea etzela obra baimenetan agertzen zena. Eta izugalizko eskandalo izan zen udalerentzat. Eta antzez zegoen alderdi popularra lehenengo momentutik Portu Zaharrean ikerketa lanak eskatzen etxearen inguruan. Beraz, ez eman lekziorik politika nolan egin behar dugun. Badago zerbait egiteko, eta nik badakit 2019az geroztik gauzak egin direla hirigintza arloan. Barne auditoretza egin zen, Bildutik eskatu zena egin zen, barne mailan egin zen, eta aldez aurreko komunikazioen arloa sortu zen, eta obra lizentzia txikiak emateko, hirigintzara joaten bazinen bigarren solairura, bertan oso emakume jator bat zegoen, sello bat jartzen dizun, tasa ordaindu, uneko 2, sello bat jarri eta goiz batean, sello bat jarri eta listo, etzen gehiago erik egin behar. Eta orain, inork ez daki zertarako den aldez aurreko komunikazioen bulegoa, eta uste dugu gainera arduraduna txarto informatuta dagoela, ez dakilako zenolaz funtzionatzen duen sistemak, ze lan egiten duen, zer egin behar den, eta obrandien kasuan, asko faiatzen du. Guk ez dugu uste kanpo auditoretza bat behar denik. Guk uste dugu falta dena dela, eta horretan lan egiten ari gara, kontratazio bat, kanpo kontratazio bat egita da. Uste dugu izugarrizko ataskoa dagoela, hirigintza arloan, eta uste dugu gainera konpon daitekela, baina hau epaitegitan bezala, akumulazio izugarria dago, eta kanpo aukera batekin konpondu behar dugu. Gu, momentu honetan, kanpo enpresa bat proposatzekotan gaude, multa kudeatzeko kanpoko bat daukagun bezala ze, kasu honetan behar bada egin dezakegu, kanpoko enpresa bat kontratatzearen hori, desaturatzeko hirigintza arloa. Eta horrela, orden pixka bat jartzeko arlo horretan. Eta horregatik egia da bat gatozela zuek adierazitako behar izanarekin, baina barne auditoretza egin zen. Orain, uste dugu, orain emandako soluzioak oso astiro doazela eta beste soluzio bat behar dugula, beste bat aztertu behar dugula. Eta, segurenik gure partetik, osoko bilkura honetara ekarriko dugu beste proposamenen bat, eta uste dugu aztertu behar ditugula zerbitzu hauek bolada batez, eta gero jarraituko dugu zerbait egiten. Eskerrik asko.
Urkitza jauna. Eskerrik asko, alkate Andrea. Bueno, en primer lugar, quisiera hacer un... Lehenik eta behin, birpasatu nahiko nituzke disiplinan egindako aurrera pausoak. Eta moziora, mugatuko naiz, orokorrera, basora. Ematen du? Están hablando de su propio árbol, Guztiek aipatzen dutela bere zuhaitza aipatzeko eta basoa aprobetsatzen dute bere zuhaitzari buruz hitz egiteko, baina ni mugatuko naiz aurrera pausoetara eta esan da ez dagoela argi, beraz saiatuko naiz argitzen. Bai disiplina sailean, bai egiturekin lotutakoetan, bai aurretiazko komunikabideetan, obra txikiei dagokienez, gogorarazi behar dizuet, 2022ko martxoan pilotu proba bat abiarazi genuela programa informatiko batekin, horretiazko komunikazio espres deitzen zen, eta sail askorekin egin zen lan hori, eta proba pilotu hori egin zen Santa Claran martxoa eta abendua bitartean, eta kudeaketa berri hori egin zen aplikatiboarekin, eta horri esker arindu da obra txikiaren harrera, eta gainera autolikidazioak sortzen dira automatikoki. Ordainketa gutuna barne. Beraz, herritarrek berehala ebazten dituzte obra, baimena eta ordainketa. Hori hala da, gaur egun kasu guztietan. Eta proba pilotu horren datuak oso onak dira eta Santa Claran egin dira. Eta hortaz, emaitzak onak zirenez, oakera eraman genuen zerbitzu hori 23ko urtarrilean eta pertsona batek zehazki kudeatzen ditu aurretiazko komunikazioaren bidez sobra baimenak. Eta hori egiten da gaur egun oaketan. Eta tratu pertsonalizatua ematen da herritarrei arreta emateko bulegoetan. Eta zifretara bagoaz, zifrek erakusten dute ondo dagoela kudeaketa hori. Eta 2023an, 1.600 aurretiazko komunikazio baino gehiago egin ziren. Eta 2022an horiek 800 baino gehiago ziren. Eta horrek esan nahi du asko areagotu direla. Eta 1.800 egin dira eta beti dira urten. Beraz, igoera 115koa izan da. 115koa. Eta horrela, herritarrei nabarmen erraztu zaizkie dokumentuak eta izapideak. Eta bilketa datuetara bagoaz, 2022an, komunikazio prebioan, 263.000 euro baino gehiago bildu ziren, eta 530.000 baino gehiago 23an. Hau da, 189 igo da 22arekin alderatuta, eta 24an, 530.000 euro baino gehiago bildu dira. Hau da, 120 igo da 22arekin alderatuta. Gainera, kontuan hartzen badugu kudeaketa honetan ebazten direla, bai hirigintzarekin lotutako alderdiak, bai tasak, bai zergak eta gehienak ebazten direla arreta pertsonalizatuarekin, modu egokian gaude edo egoera egokian gaude, esateko saileko guztien inplikazioagatik lortu dela hori, gure konpromisoa delako zerbitzu publikoa etengabe hobetzea eta gure helburua begibistakoa da. Aipatu da lizentzien kudeaketa, egiturekin lotutakoak eta bar. Horri dagokionez, 22an, 508 izan ziren 23an, 376 inguru eta urte honetan 310, eta kontuan hartu behar da, lizentzia batzuk bertan bera egon direla. Eta espediente asko, hauetako asko gutxiago izan dira, baina oso konplexuak dira. Horietan izapide batzuk udalaren menpekoak dira, beste batzuk beste administrazio batzuen menpekoak dira, eta beste izapide batzuk eskatzaileen araberakoak dira. Zailtasun horiek direla eta aldagai desberdinak direla eta kasu batzuetan egia da espedienteak pilatu direla. Zuzentzeko errekerimenduak betetzeko dituztenak eta bar, zentzu horretan, gobernu taldea eta talde teknikoa diagnostikoa egiten ari da, eta oso argi ditugu diagnostikoa eta tresnak. Aukera ematen digutenak zerbitzu publikoak hobetzeko. Batzuk aipatu ditut eta beste batzuk martxan daude. Simplifikatzea eta automatizatzea neurriak, tresna informatikoen erabilera optimoarekin, beti ere aurretiazko komunikazioarekin ebatziz lizentzia behar ez duten kasuak, eta helburua da eskabideen zuzenketak murriztea eta proba pilotu bat egitea adimen artifizialarekin, dokumentuak berrikusteko eta laguntza emateko, txostenak berrikusteko, eta espero dugu programa hori lastera bian egotea, eta hori lotuta dago berehala ebastiarekin egiturekin lotutako obrak, eta horrez gain aldi baterako programa bat izango dugu disiplina unitaterako, eta pertsona horiek indartuko dute horrelako lizentzien kudeaketa epean. Nik uste dut argi geratu dela, diagnostikoa dugula, eta neurri zehatzak ditugula, herritarrei ematen zaien arreta, hobetzeko. Kanpo ikuskaritzarik egin gabe. Azaldutako guztiagatik gure jarrera museoari ezetzea eman izango da. Eskerrik asko.
Eskerrik asko. Beste norbaitek? Rodríguez jauna. Bueno, vamos a ver, la representante del Partido Socialista pide rigor. Alderdi sozialistako bozeramaileak zurruntasuna eskatzen du eta gero zalantzan jartzen ditu. Ez dakit berak zalantzak dituen, baina zer esango dugu. Ez dugu zalantzan jarriko politikarien lana, naiz eta autokonplazentzia handia ikusi dugun oraintxe bertan. Baina ez dugu zalantzan jarri hori guk, berak zalantzan jartzen badu, bere arazoa da. Eraldaketa digitala aipatzen da, eta Santo Grial baten ostean kudeatzen da. Orain eraldaketa digitalera pasako gara eta hobeak izango gara dana. Ez, eraldaketa digitala tresna teknologiko bat da, baina eraldaketa digitalaz gain, eta bere ekarpenez gain, beste ekarpen batzuk egin behar zaizkie prozesuei. Egindako aipatzen da, baina ez da esaten egin ez dena. Eta ez dugu zalantzan jarriko, zer egin denik, hobetu da, lizentzi txikien kudeaketa eta mozioan esan dugu. Ez dira 3 minutu erabili behar horretarako, baina norberak nahi duen bezala erabiltzen du denbora, baina zer ikusten ari gara, adibideak ikusten ari gara. Non zeuden ikuskatzaileen funtzioak, helburua da ikustea zer gertatzen den kalean, hori da kontua. Batzordean galdetu dugu. Zein da, batez besteko epea lizentzia lortzeko eta ez dakite. Zeintzuk dira adierazleak eraginkortasuna neurtzeko sailean ez dakite, eta orain diagnostiko bat egin omen dute argi dago, eta ez du inork ezagutzen gustatuko litzaiguke kopia bat bidaltzea, mesedez. Eta neurri batzuk argi daude, omen daude argi, eta inork ez ditu ezagutzen, beraz ezagutu nahiko genituzke. Beraz. Vamos a ver, a este equipo, después de esta cuestión que ha puesto en marcha el equipo de gobierno... Gobernu taldeak egin duen horren ostean, arresi bat dago, arresi bat erori zen eta lizentzia bat eman zen konpontzeko, erori ostean hilabeteak pasatu ditugu eztabaidatzen fatxada bati buruz. 2 zentimetroko hegala zegoen eztabaidatzen eman ditugu hilabeteak. Eta hori ez da lehentasunak ondo sartzea gure ustez. Are gehiago, obrak egiten direnean, lizentziari gabe eta denok ikusten ditugunean, baina guk ez dakigunez, ideiarik ez dugunez, eta berrikuspenik behar ez denik, 24. urrian artikulu bat argitaratu da. Izenburua irakurtzen ari da, hitzez, eta ezin dugu eman. Hori argitaratu da aldizkari batean. Eta artikulu horretan esaten da Getxoko udalaren giza baliabideak iregintza arloan gutxi direla. Gomendagarriak diren baliabide ekonomikoekin alderatuta. Hori esaten da artikuluan, beraz ondo legoke kasu egitea. Izan ere, sinatzailea Álvaro Cerezo Barrondo da. Langile bat da, zeinean udalak 176 duen. Eta askotan hori erabili da aholkulari bezala irigintza arloan. Beraz, ematen du ez gaudela inurrun, ezta? Edo nola ere. Ulertuko dugu edo sinistuko dugu gaizki ari garela, bale? Baina egin dezagun auditoretza, egin duzuenaren emaitzak ez direlako ikusten, eskerrik asko. Eskerrik asko. Beste norbaitek? Ez? Bai? Bai. Kitzaiuna? Como han comentado, quiero que dejo bien claro... Nik uste dut argi utzi dudala, bai talde politikoa, bai teknikariek argi dutela zertan ari diren. Oso ondo azaldu dut, zeintzuk diren hartuko diren neurriak, nik uste dut aurretezko komunikazioena argi geratu dela. Obra txikiak direnez, obra txikitzat hartzen ditugu, baina 1.800 dira. Eta egiturekin lotutako obrak askoz gutxiago dira. Beraz, zentratu gara, ugarienetan hori erabate batzi da, eta gainera, bitarteko gutxiago dituztenei eragiten die. Herritar askok egiten dute aurrekontu simple batekin eta gomendio batekin. Arreta ematen dien pertsonak egiten dien gomendioarekin nahi zuzen ere. Eta, bai, harrituta gaude, edo harrituta nago, gaintzat. Alderdi batzuek eskatzen digutelako, eskatutakoa, normalean, funtzio publikoa defendatzen dute, eta harrigarria da, kanpo auditoretza bat eskatzea, eta pribatura jotzea eskatzea harrigarria da, arazoa konpontzeko. Gobernu taldeak oso argi dauka, babesten dituela sailetako kideak eta elkarrekin lan egingo duela inplikatutako pertsona guztiekin. Zerbitzu publikoa hobetzeko eta interes orokorra defendatzeko. Hori delako, bilatzen dugun interes bakarra. Diferentes y a veces cambiantes intereses de algún partido de oposición.
oposizioko alderdien interesak aldakorrak diren arren. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Beraz, bozketara pasatuko gara. Alde, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos kontra, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea abstentzioak, Partido Popularra. Eta honez beste 175. puntura pasatuko ginateke, Elkarrekin Podemos udal taldearen mozioa, indarkeria matxistatik bizirik atera diren emakumeak omentzeko horma irudia egiteko Getxon. Benito jauna. Sí, gracias. Paso a leer la moción. Bai, eskerrik asko. Duela 2 urte, udalbatzak aho batez onetsi zuen gure udalerrian genero indarkeriatik bizirik atera diren emakumeak omentzeko horma irudia egiteko erabaki proposamena. Horma irudi horren bidez, indarkeria matxistaren zikloa eta ura jasaten duten milaka emakumeengan nahi zaien seme-alabengan duen eragina modu simbolikoan irudikatu nahi da. Beste udalerri batzuetan, Bilbon esaterako dagoeneko egin da, baita Euskal Autonomia Erkidegotik kanpo ere, ala nola Valentzian eta Madrilen. Indarkeria matxista oso presente dago gure gizartean, eta getxo ez da gaitz horretatik kanpo geratzen. Ertzaintzaren eta udaltzaingoaren 23ko datuen arabera, gure udalerrian 150 araua uste baino gehiago egon ziren tratu txarrengatik, eta 30 bat sexu askatasunaren aurka egiteagatik. Gaur egun, beharrezkoa da oraindik ekimenak gauzatzea eta hortaz aintzatatu behar da udalerriko mugimendu feminista zeinan Getxon lan garrantzitsua eta beharrezkoa egiten duten hainbat elkartek eta kolektibok osatzen baitute. Hilabete honetan, azaroaren 25 aldarrikatzen da, emakumeen aurkako indarkeria desagerrarazteko nazioarteko eguna. Hortaz, gure ustez ekimen ona izan litzateke Getxon abian jartzea Bilbon eta bestiri batzuetan egindakoaren antzeko zerbait, gure udalerrian indarkeria matxista jasan duten emakume guztiak ikusarazteko. Horregatik honako erabaki proposamen hau helarazi nahi diogu udalbatzari. Bat, Getxoko udalak horma irudia egiteko ekimena jarriko du martxan. Indarkeria matxistatik bizirik atera direnak ikusarazteko helburuarekin. Bi, Getxoko udala elkarlanean arituko da berdintasun kontseiluarekin eta udalerriko askotariko kolektibo feministekin naiz emakumeen elkartekin izpide dugun ekimena parte hartzea eta lankidetza oinarri hartuta abian jartze aldera. 3. Getxoko udalak berariazko aurrekontuko partida gaituko du horma irudi hori egite albidetuko duten funts ekonomikoak izateko. Bai, jarraian mozioa defendatuko du, zoritxarrez. Errepikakorrak izan behar dugu proposamen honekin eta berriro ere plenoan aurkezten dugu duela 2 urte aurkeztutako berbera. Onartu zen hau batez, bere momentuan. Eta erabaki proposamen hori aipatzen dut eta duela 2 urte aurkeztu genuen eta bertan gaur aipatutako berbera jasotzen zen. Ez aigu gustatzen hau egin behar izatea, hau da berriro ere aurkeztu behar izatea, ez aigu gustatzen aurretik egin izan dugulako. Hala eta guztiz ere, orain hori egiten dugu, adostasun zabala lortu genuelako, baina 2 urtetan ez delako ezer egin gauzatzeko gure proposamena. Eta gure ustez, erraza da proposamen hori egikaritzea, eta gainera ikusgarritasun handia emango genieke horrela biziraun duten emakumei. Eztabaida honetan aipatuko denez, esan behar dut honako hau. Noski ez da ekimen bakarra indarkeria matxista ikusarazteko beste asko proposatu dira eta ez dira egikaritu, adibidez seinaleak jartzea proposatu zen, kartela jartzea proposatu zen zehazki, udalerriaren sarreretan, EH Bilduk eskatu zuen zehazki eta ez da egin, baina zein da arazoak gaur egun? Zer gertatzen ari da? Zer kostopatzen du erabakia benetan egikaritzea? Esan bezala, borondatea dagoela ematen du, eta esan bezala, aho batez bere garaian onartu zen. Baliteke, baliabiderik ez egotea horretarako berdintasun sailean, askotan eztabaidatu dugu horren inguruan, eta salatu izan dugu baliabiderik ez dagoela sail horretan. Duela urte batzuk salatu dugula hori, ondo legoke argitzea hori ala den. Hala bada, konpondu beharko genuke egoera hori. Gure taldean entzat, konpromiso hau oso garrantzitsua da, bai politikoki, bai simbolikoki eta garrantzitsua iruditzen zaigu. Garrantzitsua da horma irudi hori egitea azkenean, eta behingoz egitea horma batean. Gure udalerriko hormanen batean egitea gustatuko litzaiguke. Ikusarazteko eta erreparazioa eskaintzeko emakume biziraulei eta sentsibilizatzeko eta kontzientziatzeko herritarrak jakin dezaten zein den indarkeria matxistaren irismena baita garrantzia ere.
Horrela, emakume horiek sentituko dute beste herritarron babesa eta dei bat egingo da jakin dezaten Getxon erasotzaileak ez direla ongi etorriak. Astelehenean, azaroak 25 ospatu zenez, mugimendu feministak esaten zuen lotxa beste bandora pasatu behar zela. Oraindik ere, lotxa emakumeok pairatzen dutelako, baita bere seme-alabek ere, eta indarkeria matxistatik bizirik ateratzea ez litzateke lotxa izan beharko. Pairatzen dutenentzat baizik eta egiten dutenentzat, horregatik dei egiten dugu konpromisoa berritzeko. Aguatekotasuna balioan jartzeko dei egiten dizuegu eta martxan jartzeko eskatzen dizuegu hormairudi hau, baina behingoz egin dezagun eskatzen dizuegu. Hurrengo ekitaldirako ezarriz, benetan egikaritzea ekimen hau eta esan dudan bezala mozioan, ondo legoke jendearen parte hartzearekin egitea, mila esker. Díaz Andrea. Eskerrik asko. Bueno, es verdad que está. Eztabaidatu zen mozio hau egia da, mozio hau Elkarrekin Podemosek ekarri zuen eta 22 azaroan eztabaidatu zen, zentzu horretan uste dugu ez litzatekeela eztabaidatu beharko horren inguruan, espero dugu talde guztiok alde egitea besterik gabe. Noski, omenaldi egitea eta aitorpena egitea indarkeria matxistaren biktimei eta erreparaziorako eskubidea bermatzea, sentsibilizatzea, kontzientziatzea, herritarrak, irismenari buruz eta larritasunari buruz, indarkeria matxistekin lotuta bere bizikoa da sareak. Sartzea oso garrantzitsua da, indartu behar da segurtasuna, autoestimua indartu behar da, alduntzearen bidez, eta biziraulei aukera horiek emanez, eta prozesu hori guztiak zalantzarik gabe gara daitezke proposatutako tresna baten bidez, ez da bakarra, eta gu horretan ari gara, tresna horiekin guztiekin. Etengabeko hormairudia jartzea ondo iruditzen zaigu, ez nago ados esandako gauza batzuekin, noski. Nork ezartzen du lehentasuna gauzak egikaritzeko, ba. Gobernu taldeak eta sailek erabakitzen dituzte lehentasunak. Guk gobernatzen dugu eta agian ez gaude ados oposizioak esandako guztiarekin ezin dugu egin, eskatutako guztia ibilbide horri bat dugulako. Edo nola ere, hori ez da arrazoia. Zuzenean galdetzen da zein den arrazoia. Hori ez da izan arrazoia martxan ez jartzeko horrelako ekimena hormairudiarena. Ados gaudelako. Izan ere gure programan jaso genuen. Proiektua baliagarria da, noski simbolikoa da, ukigarria da, eta gure konpromisoa erakusten du indarkeria matxistaren aurka. Hormairudia bezalako espazioak beharrezkoak dira, eta horretan irmoki sinesten dugu, kontzientzia kolektiboa sortzeko, mezua indartzeko. Getxok ez du indarkeriarik toleratzen, ez du inolako indarkeriarik toleratzen emakumeen aurka. Gainera, nahi dugu etengabeko oroigarria izatea, eta horrelako omenaldi bat egiteak lagun dezake gogorarazten. Eta horrela ez dira soilik galdutako bizitzak gogorarazten, baizik eta bestelako minak ere bai. Horrez gain, erresilientzia eta indarra gogorarazten dira. Emakume askok gainditu dutelako, memoria eta duintasun espazio bat izango da, interpelatuko gaituena, berdintzareagoa den gizarte bat eraikitzeko, bidezkoagoa ere badena, baina zailtasunak daude. Etengabeko proposamen baten diseinuan lantzea, edo diseinua lantzea, zaila da. Espazio privilegiatua izan behar da, eta omenaldi duina emango zaie horrela hildako biktimoi. Oso larria da, indarkeria matxistak hildakoak sortzea, eta memoriarako espazio bat bideratzea ez da erraza, eta oso garrantzitsua da leku berezia aukeratzea horretarako, leku ikusgarria erdigunean dagoena, balio simbolikoa duena, aukera emango duena, memoria elementu bat izan dadin, eta aitorpen kolektiborako izan dadin. Beraz oso proiektu garrantzitsua da, ezin da egin egun batetik bestera eta azkar. Denbora behar da horretarako, hausnartu behar da, bermatzeko, betetzen dela, benetan helburu hori epe luzera, modu iraunkorrean. Irekita gaude, proposamena jasotzeko jarrera irekia daukagu, eta horregatik hausnarketa hau eramango dugu hurrengo berdintasun kontseilura elkarteek jakin dezaten, eta aztertzeko non koka genezaken eta nola egin genezaken, harago joan behar gara. Parte hartzeko prozesu bat ireki behar da. Gure ustez, horrelako proiektu batek eskatzen du, behintzat, modu parte hartzailean egiteko. Eta horrez gain, esan behar da,
Berdintasun zerbitzutik murgilduta gaudela proiektu askotan, eta badago proiektu bat oso garrantzitsua dena. Laster irekiko da hurrengo asteetan. Emakumeen etxe irekiko da laster, eta proiektu hori erreala da eta oso harro gaude. Martan jarri dugu 5. plana, eta laster argitaratuko da 5. plana. Gutxi falta da honesteko, eta hori guztiek esfortzu handia eskatzen dute eta proiektu asko sustatu nahiko genuke. Nahiko genituzke esan bezala, baina garrantzitsua da lehentasun teknikoak ezartzea. Ez du zer ikusirik baliabide ekonomikoekin. Esfortzu asko egin izan ditugulako eta egin behar izan denean egin delako. Besterik gabe, lotuta dago proiektuaren garrantziarekin. Oso garrantzitsua delako proiektu hau. Eta mugak ditugulako noski kudeatzeko, beraz. Taldeek zentzu horretan egiten dituzten proposamen guztiak ongi etorriak dira noski. Dakizuen bezala, proiektu hau berdintasun sailetik harago doa eta denon artean eraiki behar dugu, mila esker. Muchísimas gracias, señora Díaz. A continuación. Desde H. Bildu. Bai, Elkarrekin Podemosek aurkezten duen proposamena begi honez ikusten dugu, duela 2 urte aurkeztu zutenean bezala. Eta agerian geratu da, baina guk ere esan behar dugu pena bat dela ikustea, zelan pleno honetan onartzen diren mozioak ez doazen inora, naiz eta proposamenak udal gobernuko alderdien aldeko bozkekin aurrera atera. Baina moziora bueltatuz. Horrelako iniziatibek ez dute indarkeria matxistaren mina edo kaltea ezabatzen, ezer gutxik lortu dezakelako hori, baina bai lagundu dezakete jasandako bortizkeria agerian uzten eta modu honetan aitortza ariketa bat egiten. Ekimen hauek askotan simbolikoak izaten dira, eta argi dago beste hainbat ekimenekin batera garatu behar direla, baina badira zaintza ariketa bat egoera horretan dauden emakumeekiko. Beraz, honelakoek ere badute bere garrantzia. Eta Sabik aipatu du, baina mozio honekin burura atorkigu, duela 3 urte gure talde politikoak aurkeztu zuen proposamena. Hain zuzen ere, gure herriko sarreretan indarkeria matxistarik onartzen ez dugun herria garela, adierazten duten seinaleak jartzearena. Mozio hau ere, udal gobernuko alderdien zeharkako batekin onartua izan zen, baina, oraindik ere ez dira jarri, ez? Seinaleak jartzea ere, ekintza hau egitea, ekintza simboliko bat da, Elkarrekin Podemosek oraingoan proposatzen duena bezalakoa, baina udalaren partetik jarrera irmo, iraunkor, esplizitua erakusten dute horrelako iniziatibek. Baina dena den ez lehentasun kontua eta argudiatu den bezala, hau ez omen da lehentasunezkoa izan, baina bai gurutzaontziak non dauden adierazteko seinaleak jartzea. Esan bezala proposamena ondo ikusten dugu eta beraz aldeko bozka emango dugu. Eskerrik asko. Arandio Andrea. Gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko alkate Andrea. Alderdi Popularrak beti babestu du eta beti egongo da prest babesteko emakumei eta indarkeria matxistaren aurka egiteko. Hortaz, guri ondo iruditzen zaigu berrartzea ekimen hau. Hau batez onartu zena 22ko azaroan. Ez dakigu zergatik, ez da egikaritu gustatuko litzaiguke, jada egotea aurrekontu partidaren barruan. Bideratuta dagoena berdintasun planaren ekintzak garatzera. Bestalde eta iradokizun bezala, simbolikoagoa izango litzateke, tratu txarrak jasan dituzten emakume bizirauleek bat egitea hormairudia egiteko. Egin duten bezala bufanda batekin. Hori ikusi genuelako manifestaldi batean. Profesional bati eskatu beharrean, haiek egin beharko lukete. Besterik gabe iradokizun bat da. Baina eraginkorragoa, sentimentalagoa eta benetazkoagoa izango litzateke. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Eguren Andrea. Eskerrik asko, alkate Andrea. Como Udal talde bezala, EAJ-PNV bezala, ados gaude. Ados gaude, gizarte kohesioko zinegotzi arduradunarekin. Eta berak esandakoarekin. Beraz, ez dut errepikatuko berak esandako guztia. Ados gaudelako, gobernu taldeko kideak esandakoarekin. Kontu hauetan, kudeaketa parte oso garrantzitsua da. Eta agian, la situación o la solución a
hor egoten da arazo honetarako konponbidea. Baina esan bezala, ados gaude esanako guztiarekin. Guri dagokigu kudeatzea eta horretan gaude. Baina, jakitun gara, diskurtso negazionisten aurrean, eta indarkeria matxistaren diskurtso negazionisten eta banalizazioaren aurrean, zer egin behar den. Eta kontuan hartuta zein konpromiso hartu ditugun erakunde adierazpenarekin, hau da, osoko bilkura honetan jakitera eman den adierazpenarekin, bere bizikoa da ikustera ematea indarkeria matxista eta sororitate gakoa lan egitea. Eta proposamen hori bat dator, zentzu horretan egin beharreko ekintzekin eta horregatik, alde bozkatuko dugu mozioaren alde, alegia. Eskerrik asko. Beste norbaitek? Bozketara pasatuko gara, Benito jauna. Sí, gracias, señora alcaldesa, por cerrar el debate. Eskerrik asko alkate Andrea, eztabaida ixtearren, egia da, ideia bat egikaritzeak lan asko eskatzen duela. Ideia edukitzea baino zailagoa da, egikaritzea, kasu honetan norma irudia egitea, mozio aurkeztea baino zailagoa da. Noski, hori argi dago, baina ekimen hau duela 2 urte onartu zen, beste udalerri batzuek egin dute jada, denbora horretan egin dute, eta ez genuen berririk horren inguruan, ados nago. Lehentasunak sailek esartzen dituzte, ados nago. Politikariek esartzen dituzte, lehentasunak beti ere bideratutako baliabidea kontuan hartuta, horregatik hain zuzen ere nire lehenbiziko hitzaldian galdera hori egin dut. Horregatik galdetu dut giza baliabide nahikorik dagoen. Ez dut aprobetxatu kritika egiteko, ez hori ze. Uste dugu zaila indartzeak aukera emango lukeela proposamen hauek egiteko, beste batzuk egiten diren bitartean, gurari etxea, noski, askoz garrantzitsuagoa da, eta horiekin batera egiteko aukera emango luke zaila indartzeak. Esan da, berdintasun kontseiura eramango dela, posten gara, eta espazio ona da hori, hortik hasteko lan egiten eta forma ematen kontu horri, espazio ona da horretarako esan bezala. Eta beno, dei egin nahi diegu, zailburu guztiei implika daitezen. Aukeratu behar delako espazioa eta materializatu behar delako. Gero, egikaritu behar delako funtzean marrazkia. Beraz, besterik gabe, eskerrik asko berriro ere, mozioaren alde bozkatzeagatik eta noski gure taldetik. Prest egongo gara, gure ekarpenak egiteko eta berdintasun kontseiluak ekarpenak egingo ditugu noski. Eskerrik asko. Díaz Andrea. Bueno, yo un poco por no rehuir el debate que se está planteando con respecto a... Eztabaida planteatzen ari da eta dimentsionamenduari buruzko gauzak aipatu dira. Eztabaida berbera eduki genuen joan den hilabetean eta berdintasun saileko arduradun bezala, zenbat eta jende gehiago, hobe. Askotan hobe, ekimen gehiago egin ahal izateko, noski. Baina nik uste dut, orekak mantendu behar direla. Presupuestario ni a nivel... Eta aurrekontuari eta operatibari dagokienez, ez ditugu baliabide guztiak, lan hildo asko ditugulako eta askotan lan egin behar dugulako eta mantendu behar dugulako oreka. Baina bai, konparatiba bat egin dezakegu. Eta aztertzen badugu zer egiten duten beste udalerri batzuek ikus dezakegu atzean geratu garen edo ez. Eta adibidez, Bilbon, biztanleria asko handiagoa da. Eta berdintasun teknikari bat dago, Barakaldon bezalase, Basaurin bezalase, Santurtzin edo Portun bezalase. Udalerri batzuetan, emakumeen etxeak daude. Emakumeen etxerik tradizionalena Basaurikoa da, Marienea, eta bertan bi berdintasun teknikare daude. Eta guk kooperatibo ditugu 3 berdintasun teknikari. Dinamizatzeko zerbitzu hau beraz, nik uste dut. Beste gauza batzuk esan ditzakegula, gustatuko litzaiguke urrunago joatea eta ados egongo gara, gauza gehiago egin nahiko genituzke. Eta berandu gabiltza indarkeriaren eta alduentzaren eremu guztietan, noski. Horretarako berandu gabiltza, baina planteatzea ez dagoela dimentsionatuta eta horregatik ez dira gauzak egiten, gure ustez ez da egokia. Beti berrikus daiteke eta beti hobe daiteke, baina gu ez gaude ados esandako horrekin, mila esker. Eskerrik asko. Oren bai, bozketara pasatuko gara.
Beraz, mozioaren aldeko bozkak, hau batez, onartua geratzen da mozioa. Eta honez beste, galdera eskaeren atalera pasatuko gara, ez dakit galdera eskaerarik badagoen, ez? Beraz, herritar batzuk daude parte hartzeko, 10 minutuko atenalditxo bat egingo dugu, horrela egiten dugu normalean, bai? Eta, bai, ordu batak dira, ordu batak eta 10etan, bueno, 2 minutu falta dira ordu batetarako, baina ordu batak eta 10ean hemen mesedez herritarren galdeketari erantzuteko. Eskerrik asko.
Bueno. Bueno, ¿quién va? Nork hitz egingo du? ¿Sí? A ver, izena, mesedez? Un momento, por favor, Alberto. Sí. Mire, tiene 5 minutos. Alberto, 5 minuto dituzu, eta gero 2 minutu erantzuteko. Edo 7 minutu jarraian. Horixe da, erabiltzen dugun sistema. Bai? Beraz, aurrera, zurea da hitza. Denbora daramat, udalari eskatzen, eta bide desberdinetatik gainera, plaza, pasealeku eta horrelakoetan, gure udalerrian, banko altuagoak jartzeko. Normala baino altuagoak direnak. Horrela, adineko pertsonek edo diskapazitatearen bat dutenek, nire kasuan bezalaze eserialko dugu, hirugarrenen laguntzari gabe. Zergatik etorri naiz gaur hona, udalaren partetik jasotako azken erantzunean, berriro ere ezezkoa ematen diote proposamen honi, aurrekontu parte hartzaileetan jaso bazen ere, eta hala ezezkoa ematen diote proposamenari esanez, ura garatzeko bideragarria izan behar dela baliabide tekniko, ekonomiko, juridiko eta giza baliabidei dagokienez. Nik esango nuke erantzun hau ez dela zilegi. Udalak erantzuten duenean zorroztasun handiagoarekin egin behar du. Azalpen hobeak eman, hau baino beak. Izan ere, diozue ez duzuela baliabiderik, baina badaukazue baliabiderik. Eta aipatu izan dizuet aukera bakoitzean, hau eskatu dan bakotzean. Baliabide teknikoak badaude eta diseinu izkiatikoko bankuak dira, banku altuagoak dira, pixka bat inklinatuago daudenak eta arrasten dute altxatzea. Eta banku hauek existitzen dira, jada diseinatuta daude, egiten dira eta saltzen dira. Toki askotan jada jartzen ari dira. Madrilen, Alicanten, Valentzian, Zamoran, Castro Urdialesen baita ere. Zuek bertan, paseo maritimora basoaze ikusiko duzu jarrita dituztela. Baliabide ekonomikoak ere badaude, hori argi dago. Izan ere, 30 bankutarako eska daiteke aurrekontu bat eta hau diot jarrita dauden 100-tik bakarra delako. Eta 8.000 euro inguru litzateke. Beraz, prozesu honetan bertan, aurrekontu parte hartzaileen prozesu honetan bertan, honetzi dira tenis pistak eta padel pistak estaltzea, kalistenia eremuak hobetzea 120.000, eta beste hainbat, 14.000 gaitik nik ez daukate zer kontran, proiektu horien kontran, baina ezin didazu esan baliabide ekonomikorik ez dagoenik. Ikusi beharko dena da, zeri ematen ari garen lehentasuna, zergatik eta nor lehenetsiko duzuen, baina ezin didazu esan ez dagoela baliabiderik.
Baliabide juridikoak horiek ere badaude. 68/2000 dekretuaren arabera, hain zuzen ere, zeinetan arautzen diren bankuen baldintza teknikoak, esan ostean zein ezaugarri tekniko izan behar dituzten, esaten du beren beregi, modu osagarrian ahalbidetzen dela beste banku mota batzuen erabilera, hori bai, baldintza ergonomikoak aintzat hartuta esertzeko eta altxatu ahal izateko. Zer esan nahi du horrek? Argi ikusten du, eta ez duen lekurik ikusten beste interpretazioerago, baina beste banku mota bat ahalbidetzen du. Eta bide batez, datorren urtean, 25 urte beteko dira, dekretu hau argitaratu zenetik. Eta bukatzeko, giza baliabideak, hauek ere existitzen dira. Zuek ahalmena duzue erabakitzeko non jarri eta kudeatzeko kolokazio hori. Beraz, eskatzen dizuet behingoz jartzeko eta bukatzeko anomalia honekin. Izan ere, anomalia bat da duela 25 urte aitortzea beharri izan hau, gainera plasmatzea eta gaurkoan 3.000 bankotik gora izatea getxon eta bakar bat ere izatea mota honetakoa. Beraz, ez dakipa. Eskerrik asko, etortzagatik. Lehenik eta behin, aurrekontu parte hartzaileen inguruan hitz egin nahi dizut. Ondo dakizun bezalaxe, aurrekontu parte hartzaile hauek 2 fase dituzte. Lehenengo fase batean, herritarrek bere ekarpenak egiten dituzte, eta gero, ekarpen horietan sartzen dira, nolabait esatearren, antzekoenak direnak, ez da? Multzokatu egiten dira, gai beraren ingurukoak direnak. Eta gehien bozkatu direnak. Hoiek, bigarren fase batean ateratzen dira, eta orduantze herritar guztiei proposatzen zaigu 8 proposamen horiek. Eta badakizu, 1.000.000 euro daukagula, bizilagunentzat, eta hortxe aukeratzen eta lehenesten ditugu nahi ditugun proiektuak. Egia da, lehenengo fase horretan, hainbat proposamen jasotzen direla, gero eta gehiago jasotzen direla, teknologikoki egin daitezke, presentzialki zein teknologikoki, eta berrikuspen tekniko bat egin ostean, erantzun bat ematen da. Eta egia da kasu honetan, erantzun hori ez dela egokitzen zuk egindako proposamenera. Nik hemen apuntatu dut, erantzun hori berrikusi behar dela, hori alde batetik, eta bestetik. Aurrekontuen lehenengo fase bat da, eta horietan saiatzen gara erantzun bat ematen. Analizi teknikoa egin ostean. Beste alde batetik, ulertzen dut zure eskaera, ulertzen dut behar izana dagoela, eta hemen ikusita, baduzu bai behar izana banku altuagoak jartzeko, uste dut batzuk daudela jarrita, eta baita ere, espazio desberdinetan jarrita ditugula, Romo kulturetzean, maila altuagoa ditugu, olki altuagoak, beraz, gutxinaka bagoaz, hobetzen. Aniztasunarekiko arreta, baina, esan beharra dut, baita ere, estandar batzuk daudela, eta udalak hoiekin lan egiten duela, hortxe sartuko lirateke, pertsona guztiak, ni ere sartzen astartean txikia naizelako, ez da? Aniztasuna bizi dugunok, batzutan zailtasunak ditugu, ez da?
esertzeko, altxatzeko, hiri altzairuen kasuan. Eta nik bai esango dizudana da, pizkanaka aurrera egiten goazela, Getxoko udala lanean ari dela, herritar guztiok irisgarritasun unibertsala izan dezagun, Getxon bizi garen guztiok, azken finean behar izan desberdinak ditugulako, eta zentzu horretan bat gatoz estandarrekin eta arauekin. Eta era berean aldatuz badoaz, behar izan berrien arabera, normala dena, badaki jadazi garela lantzen zuk adierazitako hildoa, baina kontuan izan behar dugu pertsona asko ditugula, aniztasun eta behar izan desberdinekin, eta beti saiatzen garela guztiari erantzuna ematen, baina batez ere interes orokor bati. Eta hori da, esan dezakedana, baina aurrekontu partartzaileen kasuan, zera esan, bi fase hori daude, lehenengo fasean erantzun zaizu, erantzun hori, erantzun automatikoa edo tipo modukoa da, eta normalean ematen da berrikuspen tekniko bat egin ostean. Bai? 2 minutu geratzen zaizkit? Bueno, badakit erantzun programatua dela, baina nik uste dut horrelakoak ekidin behar direla. Hau ideia bada, azken finean, ezin da horrelako erantzun bat eman bizilagun bati. Ezin da egin, hori, proposamen bat idatzi, gero esateko ez dagoela horrelako baliabiderik. Hori ez da ondo geratzen. Niri ez zait gustatu. Baina hori ez da kontua. RKeko mailaltuen kontu hori aipatu duzuna, eta Villamonten aipatu duzuna. Copyrighta neurea da, ni protestatu nuelako jarri ziren horiek. Baina egia esan ikusi dut, badaudela hiri batzu Madrid, Alicante, Valentzia, Zamora eta beste batzu, Sevilla ere baitartean, eta Castro, eta badaude adibideak, eta gero esatea ez dugula jartzen ez dagoelako niri ez nago rekonbentzitzen. Badago jendea ikusten ez duena, ibili ezin dena, eta bat. Eta beraz, aldez aurretik diseinatutako bankuak ipini behar dira, jartzen ari direlako beste leku batzuetan, autobus geltokietan eta bestelakoetan. Berez, hau kantu ezaguna da, beraz, ez badago zer egin, ez dago zer egin. Baina jasota gera dadila, ez zaidala bat ere ondo iruditzen. Ez nik ez dute esan ez dagoela zer eginik, esan dizut aurrera egiten goazela pizkanaka. Dibertsitate eta behar izan desberdinen hildotik. Beti ere kontutan hartuta guztion interesaren alde lan egiten dugula. Eta irisgarritasun unibertsala dela bermatu behar duguna. Eskerrik asko.